Naiz Irratian, Bigarren Kafea. Egun on guztiei, ongi etorri bigarren kafera, maiatzaren lehena, langileen eguna, maiatzaren bigarrena, bullyingaren aurkako nazioarteko eguna, maiatzeko lehenengo igandea, amaren eguna, azken egunetan aldarrikapen ugari egiteko aitzakia eman digu egutegiak. Beraz gaur, atseden hartu eta festarako gogoz etorri gara. Gaur, Shakiraren mundu eguna aldarrikatzera gatoz. Kolonbiako abeslariak 2 milioi ikusle batu zituen Rioko Copacabana hondartzan eskainitako kontzertuan. Ekitaldiak 2 ordu baino gehiago iraun zuen eta denetarik abestu zuen, noski, 3 hamarkadako ibilbidea du Shakirak. Brasilgo musikaren izar handiak izan zituen alboan, hala nola Anitta, Caetano Veloso eta Maria Bethania. Bere kontzertua emakume latinoei eskaini zien, bereziki Brasilgo 20 milioi ama ezkongabeei. Euren etxeak aurrera ateratzeko borrokan ari baitira. Oh, baby, when you talk like that, you make a woman go mad. So be wise and keep on reading the signs of my body. I'm on tonight, you know my hips don't lie, and I'm starting to feel it's right. All the attraction, the tension. Don't you see, baby, this is perfection. Tira, Goiuri, Shakiraren mundu eguna izango dela esan duzu, baina antza denez hori ja existitzen da, eta irailaren 29an ospatzen da, bere lehenengo diskoaren argitalpenaren datarekin. Bueno, ba, orduan, kontzertuen mundu eguna izan dadila gaurkoa. Todo Mundo no Rio izeneko egitasmoaren kontzertuetako bat izan da Shakirarena. Rioko alkatearen proposamena da eta proiektuaren helburua Copacabanako hondartza musika agertoki handi bihurtzea da. 2024an hasi zen proiektu hau. Madonna izan zen lehena eta 1,6 milioi ikusle izan zituen. Shakirak marka ugari hautsi ditu, baina ez du Lady Gaga gainditu. Pasa den urtean abeslari italo-estatubatuarrak 2,5 milioi pertsona elkartu zituen. To the angels, drawing circles in the clouds. Keep your mind on the distance when the devil turns around. Hold me in your heart tonight in the magic of the dark moonlight. Save me from this empty fight. In the game of life, like a poem said by a lady in red, you hear the last few. Egiari zor lehenagotik ere egin dira Copacabanan kontzertuak, pentsa errekorra Rod Stewartek du 1994ko abenduaren 31an bertan emanaldia eskaini zuen urte berriari hasiera emateko. 3,5 milioi pertsona batu zituen bertan. Urtebete lehenago urte amaierako kontzertu gisa hondartza berean 3 milioi ikusle elkartu ziren Jorge Ben musikari brasildarra ikusteko. Baina hondartzaz haratago ere kontzertuak egiten dira. 3,5 milioi pertsona elkartu ziren Jean-Michel Jarre ikusteko Mosku hiriaren 850. urteurrenean eta beste 3 milioi Parisen Bastilla egunean. Ez da hain jendetsua izaten, egia da, ez? Aipatu ditugun kontzertu hauek bezain jendetsua, baina aizu, Shakira Brasilen kontzertua eskaintzen ari zenean, guk ere izan dugu zer ospatua Almadien eguna Burgin. Honekin, Pirinioetatik zura garraiatzen zuten almadia zainen ofizio tradizional eta jada desagertua gogoratzen da. Antzinako erara jantzita trebeziaz zuzendu dituzte hiru almadia. Ur gutxi zegoen arren, 33. edizio honetan almadiaren egunak Donibane LH-ko ikastetxea eta Sobrarbeko Narbatero Kultur Elkartea saritu ditu. Ikastetxe horretako ikasleek almadia bat eraiki dute 2 urtez eta Sobrarbekoek Aragoiko baltsak jaisteko ohiturari eusten diote. Eta edozein festetan bezala musikak ere izan du bere lekua. Burgiko gazteriak koordinatu zituen kontzertuak. Tajudos del Norte, Electrochufla, Las Moscas Retrompeteras, Aingura. Una. Taberna Ikerri vieja y en Tolosa, cuatro caseros, mucha tarrasca en la bolsa. Son mutil zarras de chapela y con bombacho, se juegan hasta la macho, los unos de Ochagavía, los otros son de Zaldibia. Mascando falla y buen compás. Badakizue almadien kontua zeini gustatuko zaien? Ez dakit. Gaur Japonian Midori no Hi ospatzen ari direnei. Ah. Egun honen helburua natura kontenplatzea omen da. Eta nola ez, natura zaintzeari bizitza eskaini dioten pertsonak omentzea. Tira ba, bera jaio zenean oraindik ez zen egun hau existitzen, baina egutegian topo egiten dute Midori no Hik eta Bill Mollisonek. Izan ere, gaurko egunez jaio zen ikertzaile, zientzialari, irakasle eta naturzale australiarra, permakulturaren aita. Permakultura gizakiok lurrean kokatzeko sistema jasangarria eta harmonikoa da. Inguruan integratzeko modu egokia, kontsumismotik kanpo eta naturaren baliabideak errespetatuz. Urte asko eman ditu basoa zaintzen, zuhaitzei gora begira itxoiten. Ez ditu gauzak argi, are ilunak orain, oraindik ere hori posible bada. Hanpatuak ditu zainak odolez, dolorez, oinak lurrean dituenak duen ziurtasunaren adorez. Ba, naturarekin bat egiten jarraituko dugu. Gaurko egunez jaio baitzen Thomas Henry Huxley 1825garren urtean naturalista ingeles garrantzitsua izan zen. Medikuntza ikasten ari zela, itsas armadan kirurgialari laguntzaile sartu zen eta 4 urteko bidaia bati ekin zion, aukera hartaz baliaturik urpeko bizitza aztertu zuen eta itzulitakoan ozeanoko hidrozoon istorioa argitaratu zuen. Aitzindari izan zen biologia praktikoaren irakaskuntzan. Londresko School of Mines delakoan zoologiako irakaslea izan zen. Londresko Royal College of Surgeonsen anatomiakoa. Royal Societyko lehendakaria eta beste hainbat. Ekarpen handiko obra du biologia, anatomia konparatu, paleontologia eta antropologiaren alorretan. Gizakien eta tximino antropodeen antzekotasunak aztertu zituen eta obra ospetsu batean. Gainera ez zuen inoiz ahaztu bere ibilbide profesionala itsasoan hasi zela. Ortzi mugak sutan, gure begien zerutan. Begiratu maitea, amildegi ertzak, biziak hilak ametsak. Ez bilatu gauean izar hura, zure begitan piztu da. Aizue, ba, Thomas Huxley izan zitekeen The Old Man and the Sea liburuaren protagonista, gizon zaharra eta itsasoa. Gaurko egunez, 1953an Ernest Hemingway idazleak Pulitzer sari irabazi zuen The Old Man and the Sea lanagatik. Kuban idatzi zuen 1951an eta hurrengo urtean argitaratu zuen. Hemingwayren azken fikziozko lana izan zen, baita entzutetsuena ere. Protagonista Santiago da, Kubako arrantzale zahar bat. Kantaur itsasertzean, mendilirainez gordea, ibai eta ibarrez betea euskaldun lurraldea, toki paregabea, hoberik ez da munduan. Ba, gu ez gara itsasoan arituko, hemen lan ugari baitugu. Izarkom kooperatibatik Iker Garaialde izango dugu gurean, itzali sistema piztu alternatibak ekimenaren inguruan aritzeko. Lander Cornago dator gurera, txokolatearen zaporea oraindik ahoan dugu, baina gaur oso gure den produktu baten inguruan ariko gara, sagardoaren inguruan. Eta Libe Narbarterekin babestu online jolasaren inguruan ariko gara berriro. Zozketaren irabazlea nor den ere esango dizuegu. Eta puri-purian tartean telesail eta pelikulen gomendioak dakartzagu zuentzat astelehenero bezala. Eta maite dutak, eta txata, eta gauza asko. Ba, prest gara entzuleok, maiatzak 4 ditu gaur eta astelehena da. Ongi etorri guztioi bigarren kafera, Naiz Irratian zarete. Entzuleok zuekin June Erromatet Ibarguren, egunon. Egunon. Eta entzuleok zuekin Xabi Arrieta González, egunon. Egunon. Haren ondoan eserita Eneko Iturbe Otamendi, egunon. Egunon, bai. Eta gaurko konbokatorian azken izena, Goiuri Ezeiza Arandia, egunon. Egunon. Hemen deialdia ixteko hizketan ari zaizuen hau, Iñigo Asensio Elurbide nauzue, gaur bigarren kafeak 1174garrena du, maiatzak 4, goizak 10:19, 2 segundu barru, hemen zuzenean zuekin Naiz Irratian hurrengo 2 orduetan, bat egiteko asmotan, ongi etorri. Bai, Naiz Irratian zarete bigarren kafean. Just yesterday morning, they let me know you were. Eguna goibel xamara ageri zaigu behintzat hemen gurean, Tolosatik ari gatzaizue, badakizue bigarren kafea hemendik osatzen dugula. Euskal Herri luze zabalean ere uste dut leku dexentetan euri, laino giro hau baduzuela, baina tira, akaso herri beraldean oraindik eguzki pixka bat ikusten ari dira, ezta? Nor daki, ba, gaur. A ber, triple hori sartu duzun edo ez, aurreko batean bezala. Bai, baina, Gaur ere saioa eguraldiaren inguruan egin behar du. Ni hemen ari naiz Euskal Meteko Euskal Herriko mapa ikusten eta txoko guztietan marrazkitxoa da lainoa eta euria. Bai, baina esaterako gaur Tafallan bazkal ordurako eguzkia ikusiko dute. Eta zuk Goiuri ez. Bueno, bai, egia esan, La Guardian gaur 15 gradura iritsiko da. Hemen antzoko zerbait ez gauden gaizki. Bai, baina eguzkia eta 17 gradu, Nafarroako herriberan nahiko gozagarri, eh? Hori egia da. 16 gradu Iruñan ikusten ari naiz hemen, eh? Eguzkirik bada? Ez. Tira, edonola ere goizeko orduetan goibel xamar, uste dute entzuten gaituzuen inguru guztietan. Tira, baditugu entzuleak Argentinan eta Lanzaroten eta beste hainbat tokitan, baten bat izango zarete eguzkitan, bejon deizuela, gozatu, guk berriz badugu goibeltasun giro hori, eta giro goibel xamar horretan James Taylorren Fire and Rain kantuarekin abiatu dugu gaurkoa. But I always thought that I'd see you again. Been walking my mind to an easy time. Egunon, zer moduz dio Gorkak, zederra larun batean Legazpiko herri danborra da 700 pertsona eta gaur portaleko bilera daukat 11etan. Ah, oso ondo, Gorka, eskerrik asko, datu hau gabe uste dut Euskal Herriak ez zuela aurrera egiteko nahikoa ausardia eta indarrik. Dantza 58, Hermanos de Lechek ere bai, Meneko Xabi. Hemen jarraitzen dugu. Koreografia dagoeneko ja bastante barneratu duzu, ezta? Ba. Bueno, nik ja damakite koreografiarekin barne, ja... Denbora asko. Bai, ja jaikitzen naizen bakoitzean berarekin jaio bazina bezala. Bai, gainera nik uste jaikitzen naizenean lehenengo gauza egiten dudana koreografia da. Entsaiatzeko bazpada ere. Nei bastante grazia egite dit ikustea. tipoa. Imaginatzen ez duten jendea koreografia hau dantzatzen ze Xabi ikustea, osea, tronkoa bezala mugitzen saiatzen graziosa da. Xabi, dagokizunagatik. Baina eskertzen da, eh? Osea, esan nahi dut. Oso erresa izango litzateke Julenek egiten duen bezala egitea hola sinple eta tal, eta gogoa jartzen dio behintzat. Nik beti dena ematen dut. Oh. Ni oso jatorra naiz. Partiduz partidu goaz. Hori da. Ondo dago. Ba, tira, June, zein da zure maite duta? Ba, egia esan nahiko buelta eman dizkiot, ez neukan hola, bueno, bai, badaukat, ba, agian maite dut nahiko sinpleren bat edo, eta gero konturatu naiz, bueno, guk Oreretan maiatzaren 1 langile eguna izateaz gain, badela dantzari txiki eguna, beti izan da horrela nik dantzatzen dudanetik behintzat. Eta guri orain, ba, bueno, dantzari txikia denez ez zaigu tokatzen dantzatzea, tokatzen zaigu haur horien zaintzan aritzea, normalean bazkaltzera eramaten ditugu eta desfileetan gurekin doaz, ba, guk bideratzen ditugu herriko kaleetatik. Eta aurten neri dantzariak beharrean tokatu zaizkit joaldunak bideratzea. Claro, dantzari txikia den bezala joaldunak ere txikiak ziren. Eta bazeuden 14, 13 urteko joaldun batzuk, baino bazeuden 6-7 urteko joaldun batzuk bere joare txiki txikiekin, haien kapela edo, bueno, puntaduna jarri gabe, txapela jarri eta bestela <laughs> ezin dutelako aurrera ibili, eta ba, bada maite dut bat ikustea behintzat, ba, zubietatik datozen ume hauek jarraitzen diotela tradizioari, ez, joaldunen tradizioari, eta badagoela behintzat pixkanaka bidea egiten dutela, gero ez da helduagoak, ba, talde handira sartuz eta tradizio honi jarraituz, baina benetan, ba, Oreretan egon bazineten edo Ereintza dantza taldean uste dut esango nuke sare sozialetan publikatu zutela bideoren bat edo beste ikustea, neri belauna justu pasatzen zizkidaten umeak joaldunez jantzita, ba, oso oso polita izan zen. Ze ona, ba, hauxe Juneren maite duta, Xabi Arrieta, zure maite duta zein da? Ba, nere maite duta da, ba, asteburu honetan, zapaldu ditugu egon gara pare bat herri, eta, ba, ostirala edo ez, larunbatean, gure futbol taldeakin, ba, partida eduki genuen Eskoiatzan, eta azaldu zidan pare bat kuadriako, ba, distantzia nahikoa dago Tolosatik Eskoiatza, eta ordutegia ere bai izan egokiena beraintzat, area juteko, eta ba, guk beti eskertzen dugu, beti esaten dugu bertara azaltzen direnak, ba, ongi etorriak direla, kiroldegia ere beteta zegoen, eta atzo igandean ikustera joan zitzaigun lagun horrek Zubietan jolasten zuen, eta ba, ahal genuen gehienak, ba, bertan azaldu ginen, ba, bera animatzera. Orokorrean ez dugu aukera asko edukitzen, ba, bere partidak ikusteko, Durangon jolasten duelako eta ordutegiak ez digutelako kuadratzen, eta ba, han azaldu ginen Zubietan, ba, bulla pixka bat egitera, lagunari par batzuk ateratzera, eta ba, gero etorri zian, ba, bere familiakoa, bere neskalaguna, eta bere taldekideko gurasoak gure atzean zeuenak, ba, esan ziguten eskertzen zutela, o behintzat ondo pasa zutela guri hor bullak eta animoak egiten, eta ba, hoi, ba, ni uste dut kuadrillako guztiak maite deula, eta ba, horren representante bezala etorri naiz. Ze ona. Ba, hauxe Xabiren maite duta. Eneko zurea? Nere maite duta, Bai. esan duzu. No, ba, ez, Bai. zure nan zenbakia. Bai. Bueno, Goiuri zein da zurea? Ui, Nan ez. zenbakia Ui, maite duta. Ez, maite dut. Hemen norbaitek gaur etxeko lanak ez ditu egin. Ui, Eneko. A ber, eske egunero bat pentsatzea zaila da. eh? Barkatu. Hau da, hau. Mila eta piko saio, jendea hemen egunero botatzen maite dutak eta Nik sobran dauzkat. Ze zaude hemen irailetik. Irailean hasi zinen, bai. saioan. Eta ja maite dutik gabe gelditu zea. Lotsagabea behar du izan, eh? <laughs> Ez que Nik dauzkat pilo bat. Beraz, venga, nik botako dut nere maite dutetako bat. Uste dut monografiko baterako daukadala joan den astean hil zitzaigun Mitxel Longaron lagunaren inguruan, baina pixka bat kosta egiten zait oraindik haren inguruan aritzea, beraz hau pixka bat baztertu egingo dut eta denborak emango dit, aitzakia. Baina esango nuke maite dudala, kasualidadez eta lagun baten heriotzean, gertatzen diren gauza politak eta topaketa horiek eta, bueno, ba, ostegunean, tanatorioan Joserra Senperena miresten dudan musikari eta lagun dudanarekin, ba, elkarrekin jo eta inprobisatuki jotzeko aukera izan genuen, eta oso oso gauza polita iruditu zitzaidan, eta, bueno, ba, uste dut, hori badela maite dut baterako arrazoia. Baina asteburuan, kuadriarekin Baionara joatekoak ginen eta joan gara. Tempoek ere kuadratu dute. Bueno, ba, Mitxel agurtu eta planari heltzeko, eta egia esan, ba, bueno, hasieran nola goibel xamar egonda ere, ba, uste nuen, hori baino plano berik ere ez zegoela, ez, oso gune seguru sentitzen duzun betiko lagunekin, ba, Baiona bezalako hiri eder batean egun batzuk igarotzea, piragua plana egin dugu, jan, edan, Par batzu bota eta gauza handirik egin ere ez, paseoan ibili gara pixka jubilatuen martxan. Eta atzo igandean, larunbatean 8 edo 9 orduko itsas zeharkaldi baten ostean, nahiko txikituta ginen denak ere, eta joan ginen paseo bat ematea, kafe bat hartzera, eta han, ez dakit plazaren izena zein den, justu katedralaren atzekaldean geratzen den plazatxo hori, bertan kafe hartzen ginela hasi zen gizon bat harmonika jotzen, eta egia esan oso, oso, oso trebe jotzen zuen, eta joan nintzaion pixka bat begiratzera, ez, nekien eskean ari zen edo ez, baina txanpon batzuk banituen, eta ez zegoen eskean, gizon hura atera zen, goizean etxetik, harmonika, JBL altaboz txiki txiki bat hartuta, ogia erosi zuen, egunkaria erosi zuen, eta hantxe jarri zen eguzkitan plazan, altabozean base ritmiko batzuk suabe suabe jarrita, eta harmonikarekin haren gainetik joaz. Bazuen dardarizu bat eskutan, 80 urtetik gorako gizona izango zen, eta iruditu zitzaidan, jo, zahartzaroaren, ez dakit, gaitz eta eder, ez? Batetik hori eskutan dardarizua eta ziurrenik gaitzen bat dagoeneko haren bizimodua zertxobait, mugatzen eta era berean, bera, egunerokoari edo behintzat igande goizei halako gogoz, musikaz eta eder, helduta. Eta oso, oso polita iruditu zitzaidan, eta hantxe egon nintzaion begira, konturatu nintzen hori, ez zegoela txanpon eskean, hura han inguruan biziko zela, eta goizak inguruari ere alaitzen zizkiola, bere musikarekin, eta oso, oso maite duterako proposamena iruditu zitzaidan, eta buruan gorde nuen, eta gaur elkar banatu dute zuekin. Goiuri Zeizarandia, zein da zure maite duta? Nere maite duta da babes mezu bat gaur, goizean zehar ez dakit ze ordutan ez dakit hasi den, edo hastekoa den Maialen Mazonen hilketaren, epaiketa, 2023ko maiatzaren, 28an topatu zuten Maialen Mazonen, gorpua Gasteizko aparta hotel batean, haurdun zegoen, bikiak espero zituen, eta bere gorpuaren alboan 3 urteko bere alaba zegoen. Haren, bikotekidea Jaime Roca, atxilotu zuten, hurrengo egunean, eta antza denez, Maialenen gorpua hotelean zegoen bitartean, eta haren alaba 18 orduz gorpuarekin egon zen bitartean, gizona, taberna aritu zen. Kasua larria da oso, edozein, hilketa matxista da larria noski, baino kasu honetan, gehitzen zaio, 32 urteko emakumea haurdun zegoela, gehitzen zaio 2 urte eta erdiko alaba ondoan, egon zela, babesik gabe, janaririk gabe, edatekorik gabe, amaren, alboan, eta gehitzen zaio, sistemak huts egin ziola, ze Jaimek bazuen urruntze agindua, eta Jaimek urratu zuen urruntze agindua urte hartan, behin baino gehiagotan, baina ez zuten atxilotu. Eta are gehiago, hainbat, probintzietan, ze, Maialen eta Jaime elkarrekin bizitakoak ziren, Andaluzian edo Valentzian, Maialenen egoera bazen, agertzen zen sisteman arrisku larriko egoera bezala, eta hala ere, gizon honek urruntze aginduak, urratzen zituenean, ez zuen inork, ezertxo ere egin, eta, 2023ko maiatzan gertatu zen hau, eta ordutik, pelota pasatzen aritu dira, ez, polizia desberdinak, ertzaintza batetik, justizia epaitegia bestetik, pixka bat, denetarik atzera eta aurrera, eta, bitartean familia, senideak eta lagunak, epaiketaren zai, eta gaur hasiko da epaiketa, eta hamabostera arte luzatuko da, ez da batere erraza izango. Ikusiko dugu zer gertatzen den, kontatuko dizuegu zer gertatzen den, baina horrelako epaiketak badakizu ez direla errazak izaten, beraz gaurko, maite duta edo babesa, familiari. When you went away, my whole world folded together. I couldn't make you stay. I thought we'd last forever, and I used to believe. Eta hemen, Used to Believe, Matt Harding, britainiarraren, kantu zaharra, 2006an, kaleratu zuen bere izena daraman disko hau. Artista britaniarra Donostian urteak egin zituen Mikel Azpirozen inguruan eta jotzen, eta egia esan nik azken urtetan galduta daukat, ez dakit Donostian jarraitzen duen, baina jakin badakit azken hilabetetan ere diskoak atera dituela, nahiz eta iraganera jo dugun Used to Believe kantu hau bilatzeko, eta Enekoren maite duta eskatzeko, ze ez zara eskapatuko maite dutik gabe, Eneko. Bai, imaginatzen nuen ez nintzela eskapatuko, baina bueno, bururatu zait zerbait. Ba, bira, asteburu hontan aspaldiko partez gure kuadrilla ibili gara joku batean, Ui. guri ikeragarri gustatzen zaiguna, eta aspaldi ez ginen ibili. Eta da? Musa. Ora? Enbido, hor dago. <laughs> Eta aspaldiko partez, ez ginen ibili, eta asteburu hontan ibili gara, eta bai, hori nire maite duta. Buah. Eta izen ematen duzue txapelketetan eta horrelakoak? Ez. Eta Guk ez. asmoa Baina duzue? Ez, beti egiten dugu broma, ez dakit zergatikan, baina kuadrillako batek esan zuen, bai, gu gera Beasaineko txapeldunak, ez dakit zergatikan Beasaineko txapeldunak, ez dira inoiz Beasaingo txapelketa batera joan, baina beraiek esaten dute, bai, gu gera Beasaineko txapeldunak. Bueno, bada, ados. Gure barne zeatan bagea nonbaiteko txapeldunak, Oso ondo. bakoitza herri ezberdin batekoa, baina Oso ondo, aizue, ba, gora Beasaingo mus, txapelketako irabazleak. Bai, hori da. Biba zuek. Entzuleok, ba, hauexek gure maite dutak, ez dugu muserako tarterik hartuko gaur, baina beste egun batean akaso bai. Naturaren doinuak, dio Gorkak, ez dakit horrek ze esan nahi dun, baina tira, egun on gaztiak, naturaren doinuak badator maiatza bukaeran izango dalkizan, akaso hori esan nahi duzu. Eneko lotsagarria, Diote hemendik, maite dutaren pasatxanda Bueno. egin duzun hori. Bueno. Egun on gaztiak indiokerrek, egun on indioker, Edita Brokosek ere egun on denoi, arranon mus txapelketa Beasainen. Ba, Gorka, hor ere, Ba, Hor daukazu. Hor, txe, Bai, ba, izena emateko aukera. joan beharko dugu. Bidaliko dizuegu Eneko. <laughs> Entzuleo, goizeko 10:35 izango dira 10 segundu barru, beraz, dagoeneko 35era borobilduko dugu ordua, Eneko eta Xabi agurtuko ditugu eta gure lehen gonbidatua segituan izango dugu gurekin, beraz, geratu hemen. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak. Bigarren kafea. 5 segundo asko aski izan ziren Hego Euskal Herria ia bere osotasunean argindarrik gabe eta inkomunikatuta geratzeko. 2025eko apirilaren 28a, 12:32 eman berritan, aszensoreak gelditu ziren. Garajeko ateak ez ziren irekitzen eta bazkaria prestatu ezinean gelditu ginen besteak beste asko. Argindarrik gabe gelditu ginelako. Urtebete beranduago, Izarkom eta Goiener kooperatibek itzali sistema piztu alternatibak ekimena aurkeztu zuten. Haien adierazpenean azaldu duten bezala, kalte ekonomiko handiak izan ziren milioika pertsona, etxe, merkatari eta industrientzat. Eta honen aurrean beste aukera edo alternatiba burujabeak beharrezkoak direla azpimarratu dute. Bi kooperatibek egindako bideak beti burujabetza izan du ardatz, eta honen inguruan arituko gara gaurko elkarrizketan. Haien bide eta lanaren inguruan aritzeko gaur gurean da Iker Garaialde Izarkomeko kidea. Egun on eta ongi etorri, Iker. Kaixo, egun on zuei. Bueno, hemen baditugu bigarren kafean bi galdera ofizialak, eta horiek lehenengo Goiurik egingo dizkizu eta gero sartuko gara elkarrizketan. Nik biak egingo ditut eta zuk bietako bat aukeratu behar duzu erantzuteko. Ados. Lehenengoa da, zuk irudikatu orain etortzen dela zinema zuzendari bat, eta esaten dizu, zure bizitzari buruzko pelikula bat egingo dut. Baina ezin dut kontatu jaio zinenetik orain artekoa. Konta dezaket soilik zure bizitzako etapa bat. Nahi duzun etapa izan daiteke motzagoa, luzeagoa, baina etapa bat soilik. Galdera da ea ze etapa aukeratuko zenuken, gero pelikula batean islatuta ikusteko. Hori da galderetako bat. Eta bigarrena laburragoa da ea nola gustatuko litzaizuken izatea zure hileta, zure funerala. Beraz, esan bezala, bietako bat aukeratu eta Ausartu. Ba, nik errez daukat, da bigarrena, hiletakoarena. Ze zenbaitetan komentatu izan diet ingurukoei ere, noizbait diru boltsatxo bat ere egin behar duala, ze gustatuko litzatekeela nire hiletan edo bazkari bat egitea, eta bueno, izatea ospakizun bat, ba, nik mundu hontan eman dudan bidearengatik eta hori ospatzeko. Nonbait irakurri nuen baten batek hori entzula, eta esan nuen, jo, eza idea ona, ba, nik ere hori egin beharko dut. Eta ordainduta utziko duzu. Ordainduta, bai, gauza hau ja ordainduta utzi behar dut. Oso ondo iruditzen zait, entzuten ari bada zure inguruko norbait, kontuz, agian apuntatu egingo du eta hasiko da diru eske, eh? Kontuz. Baina hor problema izango da, zera, gonbidatu ez dagoenak ja ez duela edukiko nori kexatu, baina bueno. Hori egia da, hori egia da. Ba, bigarren kafeko galdera ofiziala erantzun da, Junek egingo ditu galdera serioagoak. Ados, Iker. Bueno, lehenik eta behin sartuko nahiko nuke pixka bat, Izarkomen sorreraren inguruan, ba, ez dakienak zer den argi izan dezan, ezta? Nola deskribatuko zenuke zer den Izarkom? Ba, Izarkom hola laburki esan da, telekomunikazio operadore bada, baina hor bukatzen da gainontzeko beste operadorekin daukagun antzekotasuna. Azken finean, bueno, besteak ematen dituzten zerbitzu berak ematen ditugu, hau da, bueno, ba, internet, konexioa zuntz bidez, telefonia mugikorra, telefonia finkoa, eta abar. Baina, diferentea dena da gehien bat, filosofia eta nola sortu ginen. Ez da, azken finean gu, irabazi asmorik gabeko kooperatiba bat gara. Eta sortzeko planteamendua izan zen, ba, bueno, guk pentsatzen gendulako, interneterako konexioa gizarte eskubide bat izan behar zela, Nazio Batuen Erakundeak ere horrela izendatuta dauka ja 2011 ezkeroztik. Eta orain nolabait, guk zerbait egin behar gendula Euskal Herrian, ba, eskubide hori, bermatu edo gauzatu ahal izateko. Eta orduan planteamendua izan zen, bueno, egia da Europatik, lehen esan dudan bezala, Nazio Batuen Erakundeak horrela onartu baldin badauka ere, gero gobernuek ez dutela nolabait hori bermatzen, ez? Ba, azken finean gizarte kapitalista batean bizi gera, eta Europan batez ere, nolabait konpetentzia babesteko legeak ez dio uzten, nolabait, ez du uzten diru publikoa erabiltzen, nolabait, hori gauzatzeko edo zerbitzu hori emateko arlo publikotik. Ze hau logikoena izango litzake, eskubidea baldin bada, arlo publikotik kudeatzea. Gero beste bat izango litzake, arlo publiko hortan zein parte hartzen duen, ez? Baina, bueno, horrela izan beharko litzateke. Eta, orduan ez du uzten, esandakoa. Hor diru bat sartzen edo dirua erabiltzen nolabait, ze eskubide hori bermatzeko. Orduan, nolabait esaten duan legeak da, enpresa pribatu batek eman behar ditu zerbitzu horiek, eta, nahiz da enpresa pribatua izan, ze hau da, erakunde publikoak bai eman dezakete, baina beti ere jokatu behar dute, gizarte kapitalista merkatu honen legeen barruan. Bai, orduan esan genuen, bueno, ados, guk, hau egin aurrera eman nahi dugu, behartzen gaituzte enpresa bat sortzera, bale, ados goazen enpresa bat sortzera, baina goazen enpresa kontzeptuari, buelta bat ematera. Orduan, zein izan zen irtenbidea? Ba, goazen egitera, enpresa bat, baina irabazi asmorik gabe, edo irabazi asmoarik ez duena, eta beste bat izan dadila horren parte hartzailea, non gizarte oso batek ere nolabait bere partaidetzan, lekua izango luken. Eta horrela sortu zen, gure proiektua, gure Izarkom. Horrela sortu zen Izarkom, eta, bueno, pixka bat, azaltzeko edo erabat ja bukatzeko pixka bat azalpenekin, bai, zein eskaintza edo ematen ditu gaur egun Izarkomek, ze suposatzen dut hasiera batetik hona ere pixkanaka joango zela aurrera pausoak ematen eta aldatzen, ezta? Bai, bueno, esan dudana, eskaintzen ditugu beste operadore komertzial guztiek eskaintzen dutenak. Hau da, interneterako konexioa, zuntz bitartez edo irrati lotura bitartez, hau da, baserrietara eta abar irrati lotura bitartez eskaintzen ditugu, telefonia mugikorra, eta telefonia finkoa, eta bueno, gero iaztik aurrera ere telebista plataforma bat ere martxan jarri gendun, ze bueno, jende askok ere, telebista gaur egun internetez jasotzen zuenez eta guk, zerbitzu hori ematen ez genduenez, ba, bueno, ba, zegoen jende bat ez duena Izarkomera etortzeko aukerarik, eta orduan atera genuen, plataforma telebistarena. Hor telebistaren plataformaren, nolabait buelta bat eman genion, Ze egia da, jendeak TDT-ko kateak eskatzen zizkigun, ba, gaur egun telebistan ikusten dienak, baina beak zerbaitegatik ezin zituzten telebistaz ikusi eta internet bitartez ikusi behar zituzten. Eta orain guk eguna izan zen, bueno, TDT-ko kateak eskaini behar ditugu, bai, baina goazen zerbait gehiago eskaintzeaz, nolabait gure filosofiekin bat egiten duena, eta izan zen tokiko euskaraz egiten duten kate guztiak sartu genituen, plataforma hortan, begizta plataforma hortan. Bai. Eta honek suposatzen dut ere ekarriko zizuela bezero aldetik edo bueno, erabiltzaile aldetik esango dugu gorakada bat, ezta? Bai, bueno, erabiltzaile, bazkide, guk, bezero balitza ez dugula Bai, horregatik aldatu dut, bai, konturatzen naiz. Bai, egia da, gaur egun 4500 da zerbait bazkide gera. Egia da igoera konstante daukagula, ez dugu kriston igoera bat izan zerbitzuren bat martxan jarri dugulako. Hasi ginenetik igoera konstante bat daramagu. Eta aurtengo helburua da ia 5000 bazkidetara iristeko gai geran. Eta prozesu guzti honetan zehar, ez da, burujabetzaren alorrean hainbat pausu ematen, eta bueno, hori ardatz izan da, suposatzen dut, oraingo ekimen hau ez dela lehenengo harremana izan Goienerrekin, lehenagotik ere harremanetan izango zineten, ez da? Bai, harremanetan, gainera, gu eta aipatzen dugu, ez, Goiener gure ahizpa zarra edo, ahizpa, bai, ahizpa zaharra dala, ze egia da, Goienerratik ez balitz izango, gaur egun ziurrenik Izarcom ez zen existituko, edo behintzat ez gaur egun dena, ez. Guk bagenekien zer egin nahi genuen, baino zehazki ez genekin nola, eta denbora guztian Goienerren laguntza izan genuen alde hortatik, hasieratik. Orduan hortik abiatuta, harreman oso estu eduki dugu elkarren artean, hori azkeneko sortu zen ezkeroztik, 8 urte jada sortu zela, hor ezkeroztik, harreman oso estua eduki dugu. Eta bueno, aurten ja izan da pausua nolabait, hitzarmen estrategiko bat egin dugu, nolabait, bi filosofia berarekin funtzionatzen dugun eta helburu berarekin funtzionatzen dugun bi kooperatiba izan da, bakoitza bere arloan, bata argindarraren arloan eta gu telekomunikazioen arloan, baina oso oso antzekoa ginenez nolabait, ba, hitzarmen bat horrelako kanpainak egin ahal izateko, azpiegiturak partekatzeko, eta horrelako nolabait, gehiago hurbiltzeko, baino ez modu, bueno, modu, ez dakit nolabait serioago eginda, ez dakit nola esan. Aipatu dugu, ez, sarreran aipatu dut, itzalaldi horren urteurren honekin, aurkeztu zenutela ekimena, baina lehenagotik arituko zineten lanean eta prozesua ziurrenik izango zen mabitsua bertan, baina nola deskribatuko zenuke zer den bueno, zer da itzali sistema piztu alternatibak prozesu hau edo ekimen hau? Bai, bueno, lehenagotik ere, hausnartzen ibiltzen ginen, ez? Nolabait, guk bai ikusten dugu, gizarte batek, gizarte heldu batek bederen, bere oinarrizko, baliabide eta azpiegituren gainean nolabait ardura bat eduki behar zuela, ez? Gaur egun ere, gaur egun egia da, zerbitzu horiek, enpresa, bueno, oligopolia handiek ematen dutela, eta guk ez genuen, nolabait horri buelta eman behar ziela pentsatzen genuen, ezta? Hau pixka bat, ulertu nahi duenak guk beti hitzaldiak ematen ditugunean aipatzen dugu, ez? Ba, zer irudituko litzaigukeen adibidez, herri bateko errepide guztiak enpresa oligopolio batek, hartuko balitu bere gain, eta berak erabakiko balu errepide guztiak nork erabiltzeko eskubidea duen, nola erabili behar diren, ze preziotan, eta horrela jarriko balu. Ba, burua izango litzateke kriston astakeria, ez da? Eta hori horrela izan da, ez duguna ulertzen ze lasai hartzen dugun bai argindar edo bai telekomunikazio zerbitzu horiek enpresa oligopolio handi hauek eskaintzea eta lasai-lasai egotea, ez. Eta horren inguruan, bueno, ba, bueltaka ginela gertatu zen itzalaldiarena. Ba, justo tokatu zen eta orduan esan genuen, bueno, hau da momentua, ikusi dugu ze gertatu den horrelako zerbitzuak, ba, horrelako enpresen gain, uzten baldin baditugu, eta orduan hau izan dadila nolabait aitzaki, kakoiztartean, ba, bueno, nolabait ja gizarteratzeko badala garaia zerbitzu hauek gizarteak bere burua antolatuta, kudeatu ditzan, ez? Ze egia da Euskal Herrian, ba, modu herritar edo komunitarioan zerbitzu edo proiektu asko, egon direla, eta esaten genuen, bueno, hau ere nolabait, gure gain ere hartu beharko genuke, ez? Eta ekimen honetan badauka, bueno, webgunea bera sortu duzue, bertan informazio guztia izan dezake sartzen den orok, eta badago, ez da, manifestu bat sinatzeko bueno, aukera. Zertan datza manifestu honek, zer aldarrikatzen du, bueno, suposatzen dut orain arte aipatutako puntuak, ez da? Bai, hori da pixka bat guk mahai gainean edo plazara ekarri nahi duguna, ez da, nolabait sozializatu jendeari, bueno, pues garaia badala behintzat oso oinarrizkoak edo estrategikoak diren arlo hauek gehiago ere izan daitezke, baina guk harremanak genuen ez guk bi hauek jarri nitu mahai gainean. Nolabait badela garaia gizarte moduan hau beste era batera kudeatu beharko genukena planteatu beharko genukeela, ez? Eta nolabait hori da, eztabaida hori mahai gainera ekarri nahi dugu, ez? Eta hori izan zen, bueno, bai web orria eta bai nolabait kanpaina hori edo ekimen hau martxan jartzeko aitzakia. Informazio gehiago izate aldera ere, solasaldia, bueno, lehen solasaldi bat antolatu duzue, asmoa bada solasaldi gehiago egitea eta hau ondo zabaltzea. Bai, noski, ba, bueno, helburua zabaltzekoa den heinean, bueno, ba, deitzen gaituzten edozein lekutara prest gaude joateko eta azaltzeko zer den egin nahi duguna, zer nola ikusten dugun guk kudeatu beharko litzatekeela hau, bada herrian parte hartzearekin, laburbilduz, eta guzti hori zergatik planteatzen dan adieraztea, ez, edo azaltzea. Iker, aipatu duzu behin baina gehiagotan, bueno, bada garaia edo momentua da, ezta? Badago hor muga bat agian atzera pausurik ez duena edukiko honek. Ba bai, ziurrenik. Ba, horrelako zerbitzu hauek gero eta privatizatuago egoten diren neurrian gero eta zailago izango da berreskuratzea. Eta esaten dut badala momentua, ze nik uste dut ere herri gisa momentu garrantzitsu batean gaudela, nolabait herria egiten ari gerala, eta gure herri hau nola egin nahiko genuken edo azpiegitura zerbitzu hauek nola kudeatu nahiko genituzkenaren eztabaida bat eman behar dela ez? Izarcomek eta Goienerrek ere gure proposamena egin genuen, baina bada garaia erabakitzeko, a ber, nolabait azpiegitura zerbitzu hauek orain arte bezala, ba, oligopolio handien eskutan utzi nahi ditugun, eta nolabait gure arduren dejazioa egin nahi dugun, edo, bueno, pues, hori da, ez, ba, gizarte heldu baten moduan, ba, gure behar hauei erantzuteko nolabait apustua egiten dugun. Iker, ekimen honetan parte hartu nahi duen edo, bueno, manifestu hau sinatzen duen orok gerora, ez dakit ze prozesu izango du, ez, manifestu hau sinatu ondoren, hau nora eramateko asmoa du, zein izango dira hurrengo pausuak? Ba, guk ere oso garbi ez daukagu. Gu bai nahi duguna da jendearen parte hartzea nolabait izatea, ez? Horregatik, bueno, aurreko astean egin genuen aurkezpenean, ja eragile asko ere bertaratu ziren, sindikatu bertaratu ziren, zenbait eragile bertaratu ziren, eta hau guk argi duguna da ez dugula Izarcom eta Goienerren artean bakarrik egin nahi. Ez guk esaten baldin badu gizarteak ja erabaki behar duela, nolabait gizarteak parte hartu behar du, eta gizarte antolatuak edo eragileek nolabait gustatuko litzaiguke bertan parte hartzea eta denon artean erabakitzea honek nora joko duen. Ez hau, azken finean orri zuri bada, badakigu abia puntua zein den, badakigu zer egin nahi dugun, baina nahi duguna da, bueno, denon artean antolatzea nola egin dezakegun hau. Horixe galdetu behar nizun ea loturak eta harremanak egiten hasiak izango zineten. Bueno, hau entzuten ari den orok ere, bueno, bere herrian solasaldiren bat antolatu nahi izan ezkero norekin jarri beharko luke harremanetan? Buruz ari naiz, baina uste dut web orrian badagoela kontaktatzeko harremanetarako lotura bat. Pentsatzen dut egongo litzake, egon beharko, edo badagoela egon beharko Badago, litzake. badago. Bestela esan behar duen bestela bai Goiener edo bai Izarcomera deitzeko eta deitu didazteko. Eta, bueno, jakin nahi duenak ere hurrengo solasaldia ekainaren 19an izango da, honen inguruan gehiago jakin nahi duenarentzat. Iker, bueno, pixkat bukatze aldera bai, galdetu nahi nizula, bueno, prozesu guzti honetan nola ari zareten jasotzen, ingurukoen, bueno, ba, iritziak eta nola doan pixkanaka manifestu hau? Ba, egia esateko pixka bat denetik dago. Bai badago, nolabait hortaz ohartu den jendea eta orduan nolabait bat egin duen jendea, ze egia da manifestu han dela urte bete manifestu atera genduenean 2000 eta piko sinatzaile izan zitula. Orduan badago jende bat horren inguruko kezka daukana,. Baina gure apustua da nolabait, orain arte gauza hauek oso arrotz egiten zitzaizkion jendeari nolabait helaraztea. Ze egia da, jendeari hitz egiten hasten diozu, ba, telekomunikazio edo argindarren gaineko burujabetzaren inguruan, eta oso arrotza egiten zaio, edo ez dire behintzat orain arte burujabetzaren inguruan hitz egiten dugunean, ba, erabili diren nolabait, beste burujabetza arloko burujabetza horiek, ez? Eta gu nahi duguna da nolabait hori, bueno, zabaltzea, eta esandakoa, ba, jendeari, burujabetzaren bide horretan ere badaudela jorratu beharreko bideak. Agian beldurra ere emango dio, agian, ba, norbaiti ez, ba, jo, iharkumera pasaz gero zein dira prozesuak edo zer emango dit zuekin harremanetan jartzea besterik ez da, ez da? Oso erresa da azken finean. Bueno, iharkomera etorri nahi duenak, lehenengo gauza, bueno, gure web orrira sartu eta bertan lehenengo gauza, bazkidetu egin behar da, kooperatibako bazkide egin behar da, esan dugun moduan, ba, kooperatiba bat da, orduan kooperatibako bazkide egin behar da. Guk, web orritik prestatuta daukagu, web orritik bertatik prozesu guztia egiteko, bertan, menuan agertzen da kide egin edo bestela ekin badago botoi bat ere horri eman, bazkidetzako, galdetegia bete, automatikoki jasotzen duzu email bat, ba, zein zerbitzu kontratatu nahi dituzun, galdetzen dizuna, eta orduan hori erantzutea, besterik ez da, eta gu gero, gu jartzen gara harremanetan, bazkide berriarekin. Badaezpada ere ez dut aipatu, baina Euskal Herri osorako, aukera da, ez da? Momentuz hegoalderako. Hegoalderako. Egia da Iharkon Euskal Herri osorako proiektu gisa sortu dala, baina, lehen esan dudana, bueno, oraindik, bueno, arlo estrategikoa da, estatu bakoitzak oso ondo gordetzen du nork eman dezaken, zerbitzu hori bere lurraldean, eta orduan pausoak ematen ari gera, ba, estatu frantziarrean, zerbitzu hori eman ahal izateko ere bai. Baina egia da, bazkideak badauzkagu iparraldekoak, baina zerbitzua, hegoaldean bakarrik, eman dezakegu. Eta hegoaldera mugatzen gara, Gu badakigu hau herri proiektu bat dala, jende asko deitzen digu, Euskal Herritik kanporakoak, ba, bueno, ba, proiektu interesante iruditzen zaiola eta parte hartu nahi duela, ba, guk esaten dugu, ba, oso ondo eskertzen dugula, ba, interesgarria iruditzea, baina hau Euskal Herrirako proiektua dela, eta guk nahi badute lagunduko digula beraien herrietan antzeko kooperatiba sortzen. Ba, Iker, mila esker hau guztia azaltzeagatik, entzulei, ba, berriro ere bideratzen zaituztegu, ba, itzali sistema piztu alternatibak webgunean informazio gehiago duzuela, eta adi izango gara zuen hurrengo pausuetara. Eskerrik asko, Iker. Bai, mila esker zuei, etortze gonbidatzeagatik. Eta hementxe Indiok ere gure txatean, aupa Iharkon, bota digu, ba, tira, ba, aupa Iharkon. Ba, goaz aurrera entzuleok 5 minutu, eguerdiko hamaiketarako. Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz Irratian, bigarren kafea. Naiz Irratia entzuten ari zara. Bilbo aldea, 92.2. Gasteiz eta Arabako Lautada, 91.5. Donostialdea, 93.8. Gernika, 96.7. Leitza, 85.1. Bortziriak, 103.1. Urola, 91.8. Goierri, 102.2. Legazpi, 84.6. Naiz Irratia. Aizu, ba al zenekien oraindik ere hipoteka gastuak erreklamatu daitezkeela? Etxebizitza bat erosteko hipoteka bat sinatu bazenuen 1995eko urtarrila eta 2019ko ekainaren artean, jar zaitez gurekin harremanetan eta erreklamatu ahal izateko behar duzun dokumentazioa zein zu. Informa zaitez konpromisorik gabe. Emma Abokatuak, 611 411 868. Entzuleok, ba, goizeko 11ak gerratu ditugu, baina gaur 11etara iritsi baino pitxin bat lehenago ere bagoaz Bilboko estudiotara azken ordukoaren bila, Zaloa Badiola lankidea hantxe dugu eta Zaloa, egunon? Egunon bai, egunon guztioi. Beno, Donostialdera goaz goiz honetan, pertsona bat zauritu delako bertan jolastokietako pabiloi abandonatuetan izandako sute batean antza denez, sua eragin egin dute eta hainbat atxiloketa burutu dira. Zauritua Donostiako ospitalera eraman dute eta beste hiru pertsona tokian bertan artatu dituzte kea arnasteagatik. Udaleko iturrien arabera litekeena da sua nahita piztutakoa izatea, pabiloietako bateko gela batean piztu da sua eta suhiltzaileek kontrolatu ahal izan dute. Udaltzaingoak hainbat pertsona atxilotu ditu dagoeneko eta antza denez ez da baztertzen gehiago atxilotzea, ikerketa zabalik dagoelako. Gogoratu behar da joan den urtarrilean ertzaintzak pabiloietako bat hustu zuela eta bertan 30 bat lagun zeudela, kalkuluen arabera 200 pertsona inguruk ematen dute gaua Zardoia Otis igogailu enpresako pabiloi horietan. Naizi eskainitako elkarrizketa batean Herrerako bizilagunek erakundeen erantzuna gaitzetsi zuten eta argi utzi zuten beraiek ez dutela nahi arazoa Herrerako beste toki batera, Altzako beste toki batera edo beste nonbaitera eramatea. Egoerak hainbat ertz dituela ohartarazi zuten eta bakoitzak bere gain hartu behar duela tokatzen zaiona. Eta aipatuko dugu ere Aragoi aldera joz, Angel Sanz Barea izango dela Aragoiko gobernuko osasun kontseilari berria. 1996 eta 2013 artean U P N-ren gobernuei lotua egon zen. Nafarroan ospitaleko sukaldeak, kanpora ateratzeagatik, azpikontratatzeagatik gogoratzen dute. Sáenz Barea Aragoiko osasun zerbitzuko eta Osakidetzako, gerentea izan zen, osasunbideako gerentea izan zen, eta horrez gain zerbitzu telematikoen Aragonesa zuzendu du eta hainbat kargu bete ditu telekomunikazioen eta kudeaketa publikoaren arloan. Izan ere, orain arte Aragoiko zerbitzu telematikoen enpresa publikoko zuzendari nagusia izan zen. Kontua da 2011an izendatu zutela, izendatu zuela orduko osasun kontseilari Marta Berak Nafarroako osasun zerbitzuko zuzendari gerente. Osasunbideko buru izan zen bi urte horietan, ospitaletako sukaldeen kudeaketa azpikontratatu egin zuen Nafarroako gobernuak 2012ko uztailean esleitu zion ospitaleko elikadura zerbitzua Mediterranea de Catering enpresari. Goizeko 11ak puntu puntuan ditugu eta hauexek azken ordukoak aipatzeko genituenak. Eskerrik asko, Zaloa, eta tira, eguerdiko 12etan informazio gehiago hementxe Naiz Irratian. Guk aurrera egingo dugu entzuleok eta segituan gure hurrengo gonbidatua aurkeztuko dizuegu. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak. Bigarren kafea. Ba, entzule, goizeko 11:46 segundu oraintxe, azken ordukoa kontatu dizuegu, eta bagoaz, poliki-poliki beste giro batzuetan eta beste protagonista batzuk zuekin aurkeztera. Naiz Irratian, Bigarren kafea. Bideak ta denborak bat egin duten unean, baleri baten moduan ohituraren putzuan, lastaren lastana pisu, pausu larriz nabil naiz. Ez dudan inor atzetik, naiz inor ez dudan zain. Aurrean biderik ez da, norberak egina ez bada. Langileen eguna, bullyingaren aurkako eguna, amaren eguna, aipatu dizuegu azken saioa egin genuenetik, Azken egunetan aldarrikapenerako eta ospakizunetarako aitzakia asko izan ditugula. Eta horixe hain justu aldarrikapena eta ospakizuna uztartu zituzten ostegunean Donostiako Victoria Eugenia antzokian. Bertan egin baitzuten Donostiako Giza Eskubideen Zinemaldiaren 23. edizioaren amaiera. Barbara Mestanza aktore eta zuzendari katalanak Marc Pujolarrekin batera zuzendu duen Sucia filmak publikoaren saria irabazi zuen. Lehiaketako sari gorena 9,38 punturekin. Mestanzak eta Pujolarrek Malagako zinemaldian estreinatu zuten Sucia. Aurretik antzerkia eta novelara eraman zuten historia, orain film bihurtu dute. Eta bertan Barbara Mestanzak bizitako kalbario emozional eta judiziala erakusten du. Bertan jende askok egindako galderari erantzuten dio. Zergatik ez zuen ezer egin gizon batek 2015ean masaje bat ematen ari zitzaionean sexu erasoa egin zionean. Zer nahi. Hausnarketarako bidea zabaltzen du urtero jaialdiak, bai pelikulei esker eta baita zinemaz haratago antolatzen dituzten ekintzei esker. Eta gure entzuleek dakiten bezala, ekintza horietako bat izaten da Jolastu online jolasa, aurten babestu izena hartu duena. Astelehenean online jolaseko hiru galdera erantzun genituen eta gaur, gure entzulek erantzun dituzten heinean, irabazle zozketa baten irabazle iragarriko dugu eta horretarako Liben Arbarte gonbidatu dugu berriro gurera Alboaneko teknikaria eta Euskadiko Gobernuz kanpoko garapenerako erakundeen koordinakundeko hezkuntza taldeko kidea. Egun on, Libe. Kaixo, egun on. Zer moduz zaude? Oso ondo, bigarren kafearen beharretan, astelehen honetan, ez da? Ondo gaude hemen, zuekin egoteaz pozik. Bereziki behar hori sentitzen dugu, baita ere eguraldiak halaxe eskatuta, oso astelehen giroa daukagu, grisa dago eguraldia, astelehenetan maldan gora egiten zaigu pixka bat astearen hasiera, baina tira, gaur ospatzera gatoz, ze, ai, gauza bat esan behar dizut, Libe, hementxe sartu ditugu, kafearen lata honetan sartu ditugu gure zozketan parte hartu duten pertsona guztien izenak, bueno, ez, tira, izenak ez, Instagrameko izenak, Bai. eta hemendik erabiltzaileak, eta hemendik aterako dugu gaurko irabazlea izan ere, jende askok parte hartu du, eta hori poztekoa da. Libe, badakizu ea online jolasean ere zenbat jendek parte hartu duen, pozik zaudete? Ba, begira, pozik gaude. Egia esan, datu hori azken jolas honetan zenbatek parte hartu duten ez daukat. Baina ziur asko direla eta gehiago izango direla, ze jolasten jarraitu nahi dutenek eskuragarri izango dute jolasa gure eraldaguneko webgunean. Nahiz eta noski saria jasotzeko ja apurtxo bat berandu izan, baina jolasteko oraindik ez. Aipatu beharko diogu entzulei, pasa den astean ere aipatu genuen, baina uste dut tresna interesgarria dela eta eraldagune aipatu duzu eta espazio hau, erraminta ugari biltzen dituen, espazio honen berri ere eman behar dugu, berriz. Aipatu Libe, pasa den artean entzun ez zutenentzako zer den eraldagune. Bai, eraldagune da, Euskadiko gobernuz, garapenerako gobernuz kanpo erakundeek daukagun, web orrialdean daukagun, eraldaketarako hezkuntzari zuzendutako espazio bat. Hau da, hezkuntzara, gure 3 urtetatik, heldu hezkuntzaraino doazen hezkuntza baliabide pilo bat dauden leku bat. Bertan biltzen ditugu, ONG, gobernuz kanpoko erakunde guztiek, sortzen ditugun hezkuntza baliabideak. Gai guztietan, adin guztietarako, eta horretaz gain, elkarrekin sortzen ditugun jolas hauek. Beraz, hezitzaile edo irakasleek badute bertan, edozein gaiari lotuta, hau da, izan daiteke, osasuna, izan daiteke pentsamendu kritikoaren garapena, gorroto diskurtsoak, hezkidetza, gai anitzen inguruan lanketak egiteko guk sortutako, proposamenak eskura. Aipatu bezala hementxe egongo da aurtengo edizioa, babestu izena hartu du aurtengo edizioak, eta Libiek aipatzen zuen bezala eraldagunen topa ditzakezue aurreko urteetakoak mugitu, migrazioa eta aniztasunari buruzkoa, esnatu, jasangarritasuna eta ekologismoari buruzkoa, edo begiratu, globalizazioari buruzkoa. Aurtengoa aldiz, desinformazioa eta gorroto diskurtsoak gaiari buruzkoa izan da, eta pasa den astean aipatu genuen bezala, gai zeharo puri-purian dagoena, ba, fake newsak direla batetik eta adimen artifiziala dela bestetik, ba, tamalez gezur asko irensten ditugulako eta gure diskurtsoetan barneratzen ditugulako. 10 galdera izaten ditu jolastu online jolasak, guk horietako bat hartu dugu eta gure sareetan jarri dugu, eta Libe, aipatu behar dizut, jendeak 90% batean ondo erantzun duela. Hori pozgarria da, esan nahi du baduzuela ere entzulego kritikoa, ez da? Ziurrenik. Bueno, nola askotariko gaiak lantzen ditugun bigarren kafean, ba, bueno, gustatzen zaigu pentsatzea baietz gure entzuleek badutela gaitasun hori, zuk esan bezala, kritikoak izateko. Galdetu genuena, ba, jolastu galderako 10 galdera horietako bat izan zen, eta galdera izan da zenbat emakume eurodiputatuk jaso dituzte heriotza mehatxuak edo bortxaketa mehatxuak interneten. Oso galdera garrantzitsua, Libe, tamalez asko dira. Bai. Bai, tamalez asko dira. Hemen bageneuzkan hainbat erantzunez. Ez dakit esan behar dudan, zein den erantzuna. Bueno, esango dizuet, lau aukera jarri genituen, lau aukera eskaintzen zituelako babestuk, eta esan egingo dizkizuet. Lehenengoa zen a ze exagerazioa, ez, heriotza mehatxuak, bueno, zalantzan jarriz, ea gertatu ote den hau edo ez. Bigarren aukera zen 24,8%, hirugarrena 33% inguru, eta azkena 46,9. Eta pozten naiz gure entzuleen artean inork ez duelako erantzun a ze exagerazioa. Hori pozgarria da benetan. Bai. Egia da Bai. Esan, Libe. Ez, esan behar dudala, ez, beti jolas baten inguruan ari garela, nahiz eta jolasaren hainbat erantzun poz gutxi ematen diguten, ezta? Baina, bueno, kontziente izateko bidea pizteko bada, ondo dago, baina exageraziorik ez, zoritxarrez. Bai, halaxe da, egia da, ba, galdera askok, bueno, ba, gorputz txarra sor dezaketela, baina zuk esaten zenuen bezala horixe dela helburua, ez? Ez bagara mugitzen agian ez dugulako ezer egingo horri buelta emateko, baina egingo dugu eta esan bezala lau aukera hauek ziren, Libe, zein zen erantzun zuzena? Ba, zoritxarrez, altuena, 46,9, ez da? Ba bai, halaxe da, eta gure entzuleek ere hala aurreikusi dute, gehienek oso ondo erantzun digute, eta tamalez horixe da, 46,9 emakume eurodiputatok salatu dute jaso dituztela heriotza mehatxuak edo bortxaketa mehatxuak interneten. Bueno, esan bezala datua ez da batere pozgarria, baina baliatu dugu guk hau zozketa bat egiteko. Donostiako saretuz sareko dendetan gozatzeko bonoa zozkatuko dugu. Hementxe agertzen direnen artean, eta zeinek aterako du izen bat hemendik? Ba, igual Lander Cornagok, hemen prest daukagula laster gurekin aritzeko. Lander Cornago, egunon. Egunon. Laster sagardoaren inguruan hitz egingo dugu Lander Cornagorekin. Oraindik txokolate arrastoren bat geratzen zaigu azken bisitatik, Xabi Urizarrekin egon zenetik, baina bai, uste dut tipo zintzoa dela, eman diezaiola berak. Ba, hementxe daude izen mordoa eta aipatuko dugu ea Lander Cornagok ze izen ateratzen duen, badaezpada bi aterako ditugu. Lehenengoarekin harremanetan jarriko gara, baina agian, ba, ghostinga egingo digu eta orduan, ba, bigarrena aukeratuko dugu. Beraz, hementxe Lander, Eske presioa botatzen. lehenengo izena. N, Gero ez dakit zenbat mezu Landerrei. Lehenengoa, nik denetatik esaten sare sozialetatik. Nik ere nahi nun. Arroba, joder, ez Iñaki Lasagal dos. A bildua Iñaki Lasagaldos, pentsatzen dut izena Iñaki Lasa Galdos. Galdos. Bai, egia esan, Konplikatua, intuiziozko jendea zarete zuek, bai. Ba, zorionak, Iñaki Lasa Galdos, gure zozketaren irabazlea zara, jarriko gara zurekin harremanetan, baina badaezpada bigarren izen bat aterako dugu. Alipendu 70. Nola? Alipendu o Alipendi 70. Izan liteke Ali Pendu izena edukitzea, edo ez. Edo ez, erabiltzaile izen, konplikatu xagoa, baina Goiuriren letra ez duela ondo ulertu. Bueno, ez, aizu. Tira, jendeak bere sare sozialetan nahi duen izena jartzen du. Hori da. Bai. Gero, berezko izena esango digute. Hori da, jarriko gara beraiekin harremanetan. Plazer bat izaten da urtero saiatzen gara elkarlan hau egiten, ez? Garapenerako gobernuz kanpoko erakundeen Euskadiko koordinakundearekin, gure entzulei poztasuna ematen die noski zozketak, baina are garrantzitsuagoa jartzen ditugu hausnarketan, jartzen ditugu jolasean, eta Libe, esan behar dizut, eskerrak eman nahi dizkizuegula, beste behin horrelako jolasa sortzeagatik, ze asko ikasten dugu guk eta asko ikasten dute ingurukoek. Eskerrik asko, poz handia da guretzat zuek ikasi izana eta guretzat ere, zuentzat ere esker aunitz, zabaltzeagatik, ez da, ze hori ere behar dugu guztion artean gure alea jarri eta materialak sortu, materialak zabaldu, ahoz aho ekin eta, bueno, ea modu horretan gehiago babesten laguntzen dugun, ez da, gure gizartearen, ez dakit, sen kritiko eta zaindari hori, ez, eta hoxe ba, eskerrik asko. Eskerrik asko Libe, zai egongo gara, ea edizio gehiago iristen diren gu desiatzen berriro jolasean aritzeko, eta besarkada bat bidaltzen dizugu hemendik bigarren kafeko estudioetatik. Bale, zuei ere besarkada handi bat eta entzulei ere bai. Eskerrik asko. Eskerrik asko Libe. Libe Narbarte agurtu berri dugu entzuleok eta tira, bagoaz aurrera segituan dagoeneko aurkeztu dizuegun Lander Cornago gurekin izango dugu. Before your words form again, before my words form again. Keep calm and bigarren kafea. Gaunean dale, ez da honen bale, entretenitzen gera biok debalde. Frenorik gabe, talapanero, norabiderik gabeko belo, batzutan negar bestetan algara, dudan egunaren arabera. Goizera, goizero, batzuetan bestetan bero. Onddotan bezala, txarra den lekuan ona ere bada. Ba, onddotan bezala, txarra den tokian ona ere bada, eta egia esan, oraintxe ez dakit, xixa kilotxo bat ekarriko balu norbaitek, egingo genuke hementxe revueltotxo bat, eta hori, bultzatzeko seguraski sagardo aukeratuko genuke. Eta sagardo zaleak garelako, Lander Cornagoren gaurko proposamenarekin oso pozik gaude. Lander Cornago, egunon. Egunon. Ondo? Egunon, oso ondo. Bai, oso ondo. Gustoko dute jendeak horrela oso ondo esaten duenean. Benetan. Dena ondo. Jo, ze ondo. Zoragarri. Sagardo botiatekin, oraindik ez, baino hemendiken, bai, 12:30 aldera edo, hobeto. Euskaldun zaharren giroan hola goiz bazkalduta, gozo. Hoi da. Txarra den lekuan ona. Euskaldun zaharrek goiz afaltzen zuten, inoiz, lagunen batek, esan dit ez, hemen hegoaldean badugula joera esateko, jo, zea, frantsesak bezala edo iparraldekoak bezala edo bazkaltzen duzu eta hark zuzendu egiten duela jendea, ez, ez, euskaldun zaharrek bezala, euskaldun zaharrek 12:30 bazkaltzen zuten, baserriko lanak amaituta. Uste dut euskaldun zaharrek dena oso goiz egiten zutela. Bai, eta ondo, eta sagardoa ere ondo egiten zuten, eta franko edan, Lander. Asko edan, eta ondo edan. Bizitzako korapilatzen den arren. Kontxo, sagardoa ura baina gehiago edaten zuten, hori ere. Esaten da, garai haietara begira jartzen garenean. Bai, garai haietara begira jartzen garenean esaten da, ez? Sagardoa ura baino gehiago edatzen zen, baina hau bere pentsatzen hasten zea da, jo, bere logika handia zun, ez? Zergatik jaten zen sagardoa eta ez ura? Bueno, ba, pentsatu behar deu, gaur egun, ba, ura sagardoa baino segurugoa dala, baina orain dela 500 urte guztiz alderantzizkoa zen, baizik eta zergatikan ura edaten zuena, ba, gaixotu egiten zan normalen, eta sagardoa edaten zuena, ba, ez zan gaixotzen. Horregatikan, da sagardoa zen eguneroko edaria, ez? Bai, goizean, eguerdin eta gauen edatekoa. Pixkat ekarri dizuet, sagardon historia nola egin da historikoki, baina bueno, egin dut pixkat, moztu hainbat datu ezberdinetan, pixkat ba, divertigarriagoa izateko, da hemen ez izateko 20 minutuko txapa bat. Ba, entzuleok, sagarra landa eremuko produktua zen, baita sagardoa ere, baina Landerrek dakarren historia honetan, itsasoa, baleak, heriotzak, den dena nahasten da. Eta sagardoa, noski. Eta sagardoa, noski. Bueno, jarriko gea, 12. menden hasiko gea, ez? Euskal Herria sagastiz beteta zeon, mendi hegaletan, baserri inguruan, bide bazterretan, guztiz gora, eta sagarra oso garrantzitsua zen Euskal Herrin, eta hain garrantzitsua zen, legeak zeudela babesteko. Eta ez edozein lege. 5 sagazti gorazko ebaketa egiten zuenari heriotz zigorra ezartzen zitzaion. Sagar lapurrei isuna, ezartzen zitzaien, eta norbaitek bere aberek sagasti bat zabaltzen baldin bazuten, baita, heriotz zigorra ere ezartzea zeukaten, ez? Imaginatu orduan ze nolako garrantzia, eduki duen Euskal Herria eta sagarra, ez? Gaur egun egia esan nork ez du, ez dakit, Santio bidea edo horrelako, oinezko ibilaldien batean, ba, topatu, justu hor, bueno, eremu pribatutik hola agertzen den adarren batetik sagarra bat, ez? Hori, Sagarra bat, bai, hori lapurtzea baino, ba, ez dakit, hartzea litzateke, ez? Hor kanpoan dago, justu mugan. Bueno, Etorri bai. zait burura abesti bat, pixka bat itxusia dena, baina, ez dakit zeinena den, ez dakit abesti ofizial baten edo niri bertsio bat iritsi zaidan edo, baina zuek ez zenuten abesten gazteagotan, na, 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 manzanas robar, na, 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 ni. Bai. Hori, Bai, nondik dator abesti hori? Bai. Zuek ez. Junetan ere garaikoa ez da hori, eh? Hori zuen A ber, garaikoa. bueno, nahikoa. Eske, a ber, Vale. egin duzun, doinua da, kaian nabil sardinak saltzen. Lehenengo eta behin, doinua hori da. Ez dakit nondik Entzunda daukat, baina nik uste dela, norbaitek, abestiak birmoldatzen dienean, ba, nahi dituzun burradak sartu ahal izateko eta, osea, Vale. Halako zerbait. Ya está, vale. Baina abesti horretan Horregatik Iñigok ez daki, ez delako gure abesti horretan generaziokoa. aipatzen da, ba, sagarrak lapurtu eta gero zigor bat, Bai. jasotzen duela sagarra lapurtzen duenak. Ba, bai, Hortik doa. hortik Bai, bai. doa, hortik doa. Are, doinu hori kalejira batena da, ez? Kaian nabil sardina saltzen. Hori da, kalejira. Ados. Bueno, bai, esan bezala, pentsatu behar du orduan, sagastia famili baten altxorra zana, momentu hortan, ez? 12. mendean. Orain salto bat ingo dugu eta 16. menden, agertuko gea, eta euskal arrantzalek eta bale ehiztariek, ba, Atlantikoa zeharkatzen hasi ziren, ba, bai Terranovara, Norvegiara, Islandiara, joten ziren, munduaren beste aldeetara joten ziren, eta, hilabeteak pasatzen zituzten itsasora. Eta zer eramaten zuten barrutitan? Ba, ura, ez? Sagardoa ematen zuten. Datua da ere, eta gutxi gora behera barkuro 45.000 litro eramaten zituzten kuper, erraldoietan, barku oso osoak betea. Zergatik hainbeste? Ba, esan bezala ura ez zen segurua, erraz usteltzen zelako, eta ardoa ofizialentzat bakarrikan zer. Orduan marinelei, egunero 2 litro sagardo zegozkien. 2 litro egunero kontratu bidez. Osea, idatzita zeon eta marinelaren eskubide bat zen. Oi, sagardo, 2 litro sagardo edatea egunero. Eta hori dator pixkat, ba, datu harrigarriena, ez? Sagardoa marinelen arma sekretua zela, esaten zen. Ze gertatzen zen, marinelei mende haietan, ba, eskorbutuarengatik, ba, jende asko hiltzen zen, baino, marinen euskaldunak, bizirik itzultzen ziren etxea, sagardoan C vitamina zutelako. Eta horrela lortzen zuten, ba, gaixo ez jartzea, ez? Hoi froga ezberdina da ere, horiek gaur egun esateko errealitate bat zala, 1978an Terranovako Red Bay Bahian aurkitu zuten San Juan Balea ehiztariren eta barrenan sagardo kupelak aurkitu ziren, ez? Datatuta dago eta hortikan ateratzen dugu datu horiek, ez? Jendeak esateko baita egia dala. Baina ze gertatzen da, 17. mendetik aurrera, industrializazioa dator, bale ehizta debekatzen hasi zen, eta gerrak etorri ziren. Orduan sagazti guztiak moztu egin ziren eta fabrikak egiteko. Orduan gertatzen dana sagardoa pixkanaka ahazten hasi zirela, ja ez zalako eguneroko edari bat, eta ja jendea pixka bat, ahazten hasi zan, eh? Oso gutxi geratu ziren. Eta gero, 1880ko hamarkadan, Euskal Herrin gauza asko aldatzen hasi ziren, eta Gipuzkoan zenbait sagardogile artean erabaki zuten, hau ez zala galduko eta berpizten hasiko zutela, ez? Gipuzkoak egin zuen ahalegin handia sagardoaren tradizioa bereskuratzeko, eta horregatik gaur egun da sagardoaren erreferentzi nagusia Gipuzkoa mailan, ez? Hemen taktika bat lortu zuten sagardogileak, eta dakigunez, sagardotegik hasieran sagardoa saltzeko puntu bat bakarrik ez zen, jendea jun, kupelak ireki, hartu, eta ja sagardoa bakarrikan erosi eta etxera jun. Ze gertatzen hasi zen hemen, pixkanaka janaria ematen hasi ziela, sagardogile horiek, ez? Eta pixkanaka, esperientzi bat bihurtu zuten, ez? Txotxa, maila, txuleta, kuadrilekin jutea, gaur egungo sagardotegi antzera, ez? Pentsatu behar dugu hasieran sagardogileek ite zutela bakarrikan sagardoa etxean edan eta saltzen hasteko, kupel txikiak egiten hasi ziren, eta bezero ezberdinei saltzen joateko. Eta pixkanaka esan bezala, janaria ematen hasi ziren, eta esperientzia guztia egin zuten gaur egun sagardotegi normala dena, ezagutzen duna, ez? Kuadriaken jute geana eta dena. Hoi, nik uste datu polita dala, ze jende asko ez daki nondikan datorren sagardotegi kontzeptua, eta gaur egun oso normalizauta dakau, sagardotegi batea jotea, sagardoa edan baino, txuleta jatea, ez? Zenbat aldiz entzun dugu, sagardotegi honetan, txuleta oso nahi teue, hemen bakailu tortilla oso ona, baino, sagardotegietan pentsatu behar dugu, garrantzizkoa edo protagonista azkenen, sagardoa zela eta sagardoa edatea jute zela, ez? Azkenen janaria, konplementu gisa ematen hasi zen, nahiz eta gaur egun, garrantzi handia eman. Eta bukatzen juteko nire datu gogokoena dala txotx hitzaren jatorria. Txotx euskaraz, palillo esan nahi du, eta hori besterik ez da, ez? Kupelean zulo bat egiten zen eta zulo hori txotx batekin tapatzen zen. Orduan sagardogilea txotxa ateratzen zuenen eta txotx oihukatzen zuenean, beak esan ez zuen kontuz sagardoa atea egin behar duela, ez? Gaur egun oraindikan txotxaren oihua entzuten da, jendea kupelara juteko eta, meet and greet puntu hori egiteko, eta oso polita da, ze 5 mende pasa dira, baino oraindik gauza bera egiten dugu eta oraindikan babestu egiten dugu, ez? Azken sagardotegia eta sagardoa hori dalako, ez? Historia itsasoan galdu ez zena, gerra galdu ez zuena, industrializazioa bukatu ez zuena ere bai, eta orain, kupelen aurren txotxaren oihuarekin oraindikan bizirik dagoen, zerbait, eta ohitura bat dala. Egia esan, sagardoa edateko ez dakit, baina sagardoaren istorio honetan gehiago arakatzeko eta grina ere piztu diguzu, ze egia esan bada istorio eder bat, eta esaldi horrekin geratuko gara, ez, itsasoan eta gerretan galdu ez zena, eta industrializazioak suntsitu ez zuena, bizirik dugula oraindik. Bai, ni uste dala oso istorio polita ulertzeko, gaur egun nahiz eta, ja azken globalizazioa, dakon guztiarekin, dala ohiturazko produktu bat eta gure nortasunen daon zeo zer dala, eta uste dut hoi, esatea da, harro esatea guk sagardotegi dazkaula, hau dala gure ohitura, ni uste dut dala oso polita eta nesesarioa gaur egun. Ze polita, inoiz, Unai Elizasu, Arraunin proiektuaren arduradunak, hortxe Urumean, ba, Loiola auzoaren inguruan, bueno, ba, ejertzitoaren kuartela, eta orain etxebizitza proiektuarekin halako ikamika eta politika gorabeherak sortzen dituen proiektu horren inguruan dagoen Urumearen ondoan du, zera, ba, pantalana edo, uretara sartzeko espazioa, eta han egiten dituen, bueno, ba, bisita gidatuetan, ba, kontatzen du ez ze bizitza zegoen, ba, hori, ba, Loiola, Txomin, ez dakit, Martutene, Astigarraga, Ergobia, erreka, herribera horietan, ibai herribera horietan, sagardotegi mordoa, baserri mordoa zegoelako, ontzi txikietan gurutzatzen zuten batetik bestera, errekaren alde batetik bestera, eta ze, bueno, ze industria edo elkartruke joera zegoen, eta han, mahasti eta batez ere, ba, sagastietan, ez, ba, zenolako giroa zegoen, eta oraindik ere, ba, egiten dituzte halako, bisitak, ontzietan, arraunean, errekan gora joan, hamaiketakoa egin, sagardo pixka dastatu eta bueltan, eta bai, han, pixka bat hartu genuen, bueno, ba, sagardoaren kultura horrek ere, itsasotik gertu, Urumearen, bueno, ba, Donostian itsasoratzen den Urumearen, herribera horietan ere, ba, ikaragarrizko, ba, eragina bazuela, eta oraindik, ba, bueno, ba, joera horiek pixkat bizirik mantentzen dituztela, beraz, bueno, ba, entzulei ere, orain, garai polita da, udaberria, Arraunin, proiektuarekin, harremanetan jarri, eta Urumea inguruan sagardoaren historia horiek eta, Historia pixka bat jakiteko, bai. jakiteko, ze benetan, lan egiten dute, historia hori behar bezala kontatzeko, eta, bueno, ba, bertan, baserrietan ere, ba, ulertzen saiatzeko ibai, Urumearen amaiera hori herribera giro horretan, ze merkataritza, bizikidetza eta giro sortzen ziren, eta zonalde hortan sagastia eduki duen garrantzia itzela izan da. Azken Astigarraga jute zea eta sartze zanean kupel erraldoi bat dago, ba pixkat zoze esate dizu, herrietaz, ez? Orduan, hoi jakitea da ulertzea eta, partekatzea jendeai, ze azkenen da gauza bat, azken historia ez baldin bada kontatzen, ahaztu egiten zaigu, eta ahazte horrekin, ba, bai, nortasun puntua, ba, bueno, galdu egitea eta, egunerokotasunen sartzen produktu bat, izan daiteke sagardoa, baino atzen dakan, potentzia da bere, ekonomi funtzionamendua eta eduki duna dena ulertzea eta jakitea, nik uste dut polita dela, ez? Bai, eta inork, inoiz entzun dut hausnarketari, jo, sagardotegiko menu horretan hori oso modernoa da, hori gaur egungoa da, ze, claro, bakailaoa gainera ez da gurea, nahiz eta, bueno, zer den gurea eta zer ez, ez duela 5 mende lehen bakailaoak hasi ziren iristen gure portuetara, 18. mendean ja ikaragarrizko gorakada, 20. mendean Pasaia, Europako bakailau porturik garrantzitsuena zen. Beraz, bueno, gure historiak eta gure beste, historiekin dauzkagun harreman horiek bakailaoarekin asko lotu gaituzte eta hori ere bada norberarena, ez? Eta tira, ba, bai, gaur egun sagardotegiak izan daitezke, ba, oso espazio, bueno, komertzialak edota kontsumorako joera sortzen dutenak, eta leku batzuetan gainera, bueno, ba, bertakoentzako gentrifikazio puntualak eta sortzen dituztenak, desatseginak izan daitezkeenak, baina horrek ezin du baztertu, ba, sagardoaren inguruan badugula historia bat herri honetan, eta historia hori ederra dela gainera. Bai, eta nik uste dut azkenen dena kontatzen baldin baduzu, ba, esan duzuna, ba, masifikazio puntu hori, ba, sagardotegi batea jotzen zela, da dena bat, turistaz beterik baldin bada, baina azkenen, ni uste dala zure historia kontatzeko puntu, ba, interesgarria, ez? Jo, etortzen baldin bada baten bat, munduko beste puntatikan, da sagardotegi batean ematen baldin baduzu, eta esplikatzen diozu dakan historia, garrantzia eta dena, ba, ba, jo, hori garrantzitsua da. Gero sartze gara beste debate baten, dana, ze nolako sagardotegi dare, ze, ja beste puntu bat da, baina hoi leku guztietan bezala, zu jute zea, jo ke se, jute zea Bangkokeko kale batea dena masifikauta daona, ba, Bai, hor jango dezuna hor jango edo. dezuna, ba, hor McDonald's, ba, edukiko zu. Hoi jakin ezazu bai, ez? Baina pixkat zeo ze hain autentikoa da, hain garrantzitsua dakauna, ba, jendeai erakustea da, jendeekin sagardotegitara jotea, ba, hoi pixkat historia kontatzea da, nolaitan sagardoa, bere historia, janaria, ba, zergatik jartzean janari hoi, zergatik ez beste zeo ze, ba, ni uste dut hoi, garrantzitsua dela eta baita polita dela. Nei behin sagardo dastaketa batean, pertsona batek, bueno, aurkezpena egiten ari zen, horrela egin zuten jatetxe batean, ba, etorri sagardo ezberdinak dastatzera, erakutsiko dizuegu Nola desberdindu ze zapore motak, zein den gaziagoa, zein ez, eta esan zuen aurkezleak. Sagardoak, ez, sagardotegiak dira ume txikiak bezala. Berez, itxusiak dira, baina denoi egiten digu ilusioa bisitan joatea. Eta geratu ginen han geundenok pixkat, hori esan du, benetan esan du, baina egia esan, aizu, arrazoi puntu bat, bazuen. Bai, oso Bai, politak izatez ez dira, Politak ez dira. osea, Baina, bueno, hoi pixkanaka aldatzen doa, aldatzen doa eta hasi dira sagardon aldamenen ateatzen dira kontzeptu ezberdinak ateatzen hasi dira. Adibidez dago Astigarragan taberna bat Malum Rex deitzeana, dala sagardon espezializatuta dagoen taberna bat. Zu jute zea, daukazu milaka erreferentzi sagardo ezberdina, etxe ezberdinetako sagardoa, eta zu jute zea, da probatzen jute zea sagardo ezberdina. Eta beraiek esaten dizue, bai, sagardo hau sagardotegi honetatik dator, hau, eta inda pixka bat, sartzen hasi da mundu, ardo mundun bezala. Nik hori hortik pixkat galdetu nahi nizun, Lander, ze, badago oain ez, bueno, sagardo egunak geroz eta gutxiago antolatzen dira herrietan desgraziz, badelako ere ez dagoelako igual, hurrengo generazioak hartzeko lan hori edo guk, Oreretan sagardo eguna, hogeita hamar urtez antolatu dugu, ez banago oker, azkenekoa duela gutxi. Eta gero zoaz Donostiara eta azkeneko urtetan sagardo eguna kopan edaten da. Baina gero munduan hitz egiten dugunean sagardoaz basoa erakusten dugu, sagardo baso moduan. Sagardo modu bezala, bai. A ber, kopakin zer dagon, bueno, ez dakit, igual da marroi batean sartzea, baina iritzi aldetik. Ez, ez da marroi bat, azkenen hoi esan detena, azkenen ardo mundun sartzen hasi ala pixka bat, da jendea haste ala ikusten sagardoa, jute zeala taberna batea, da igual sagardo pixka bat hartzeko, ez, botila bat hola ikustea, ba, igual bazkari baten bai, baina bestela oso arraroa da, eta jendea ari da pixkanaka, ardo mundu hortan sartzen ez, kontsumo tendentzik aldatzen, kopan atera, ez atea, gero baita hemen sartzen hasi dira, añada ezberdineko, sagardoak, ez, oraintxe bertan oso ohikoa da, joatea supermerkatu batea da 2023ko botila bat ikustea, hoi orain dela urte batzuk, impensable. Bai. Sagardoa aurtengoa eta bukatzeanen bukatzea. Orain hasi dira pixka bat, barrikan sartzen, ikusten aber nola evoluzionatzen duen sagardoak, kopan atera, ez atea, pixka bat kontsumo tendentzia horiek, aldatzen joatea. Ta baita posturioantzat, turistantzat, jo, kopa baten eatea edo baso baten eatea, baita ezberdina da. Ordu marketing puntu bat baita hortikan badago baita. Baina bai, esan duzuna, azkenen pixkanaka sagardo eguna galtzen jutea, gutxiago ITV organizatzea, eta azkenen baita, pixkanaka ohitura horiek, baso eatekoa, galtzen jutea baita. Bai, nei badalako pixkat pena ematen diten zerbait, ze iruditzen zait nahiko gurea baso hor, baso hain fin hori, eta ez dakit, osea, nik adibidez ez dut ikusten nere burua sagardotegi batean kopan, ez dakit, ez da asmatuko nuke. Claro, nik hemen dauzkat iritzi kontrajarriak. Bueno, batetik, falta zait informazioa, baina ez dakit, susmoak inoiz hau begiratu izanak eta ez dute didan eramaten sagardo basoa ezagutzen dugun baso hori asturiarrek, ez ote zuten sortu, ez? Baina tira, oso gauza modernoa da kristalezko basoarena sagardoaren historia erreparatuta. Eta hor uste dut onerako edo txarrerako erresistentzia edo iraultzarako ere kontuan hartu beharko genukeela basoa oso gauza garaikidea dela. Txotx kontzeptu hori komertzialki ere nahiko modernoa den bezala. Ez dira hainbeste urte sagardoa pitxarra eta mahai gainean jartzen zutela sagardogileek eta hantxe botatzen zutela. Eta haustearen kontzeptu hori ere, pixka bat ez ote denean garaikideagoa eta karboniko puntu hori edo apar puntu hori bilatzeko nahiko joera modernoa, ez? Beraz, Bai, hombre. den dena ulertu beharra dago, uste dute, Marinelek, Terranovara bidean, ez zutela, ez kristalezko basorik, ez metro erdiko sagardoa hautsi behar, hori topatzen, ez? Hori esan da, niretzat ia edozein edari kopa on batean da hobea. Ia edozein. Baita ura ere. Garagardoa ere bai, nik gustorago daten dut, uste dut usainak ere hobeto biltzen dituela, eta badagoela esperientzia aldetik beste zerbait. Egia da ez dudala imaginatzen kopa batekin nere burua sagardotegi bateko txotxean, den dena esaten hasita, eta hor uste dut basoak zentzu gehiago hartzen duela. Ba, konsumitzeko modu hori, izan modernoago edo izan danakoa, ba, badelako pixkat gurea, ez dakit. Eta sagardoa, ba, 2 metroko ziri horren azpian hartu behar baldin baduzu, Kopa bat sartzea. ba, koparekin asmatzea eta beste, ez uste dut hainbesteko zentzua elukeela. Beraz, bueno, ba, nik etxean edateko edo jatetxean edateko sagardoa koparen alde, edaten nuen kopan, barka iezadazue, baina pixka bat euskal sagardoa eta gorenak eta hau denak sortu eta pixka bat hori bultza baino lehenago ere, ba, batzutan hori zegoelako eta hala hasi nintzen eta gustora. Baina egia da, bai, sagardotegian ez dudala ikusten Ez, koparekin txotx egiten nere burua eta uste dut inorrena ere, beraz. Bueno, agian lekuan araberakoa behar du izan, ez? Bai, ni uste baita kontextun arabera izan daitekela, ba, juten zanen, ba, sagardo egunen adibidez kopakin, ba, ez da oso no pintas mucho horrekin, kopa batekin juteak, ez da, kopa batekin kuadrilla osokin da hola, ez? Etxen, ba, pff, bakoitzak gusta dezaiona, ni baso lover, hemen. Ni, ni, ba, Baso lover. Ni basu, ni sagardoa basu. Egia da, añada ezberdinetako sagardotan sartzen baldin bagea, hemen gauzak aldatzen jute diala, ez? Ba, hoi esan duzuna, ba, usainagatik, dena biribiltzeulako, ba, 2022ko sagardo bat eaten nahi baldin banaiz, ba, igual kopan hobeto dastatzet, o lo que sea, baina egunerokotasunen hola edateko, ni basu baten. Nik egia esan, mendian ere inoiz hola sagardotia atera eman eta beste aluminiozko kazo txiki horietan badakizue edateko, Bai. Hor ere kategorian edaten da sagardoa, Horrek beraz. ez du zaporean eraginik. Ze, iruditzen zait ura edateakoan ere aluminiozko horretan ja zaporea aldatzen diola. Baina, hoi kontekstuen arabera da, ez du? Bai. Jaizkibela jo Bai. Angoian berdin du. 3 orduko kaminata, Blain da gistongozekin, hartzizu Bai, berdin chorizo du pixka eta sagardo botila bat, eta pff. Bai, nik furgonetan ere baditut hola txosnatako baso dexente hola gordeta, eta baten batean ba hori pirauatik atera, eta ba, sagardotia daukat hemen furgonetan, da hamaiketako txiki bat edo zeo ze jaten da, hor ere ederki sartzen da, beraz. Azkereko sagardo egunan duela 2 aste horeretan, normalean kristalezko basoekin zertu zen, ni zerbitzen ari nintzen, sagardoa botatzen ari nintzen, eta bat batean agertu zitzaidan hola San Tomaseko baso bat, hola plastikozko aurrean gelditu nintzen pixka bat, ez dakit zerbitu behar deten hemen edo ez, baina bueno, ba, zerbitzen, eta egia da eskatzen dutela ez, holako tokitan, ba, kortxorik gabe zerbitzea, bueno, kortxo berri hauek daukatena eskantziadorea bera, ba, itxurosoago edo omen da, hori gabe zerbitzea, baino bai ni adibidez banaiz, basoaren nahiko defendatzailea eta iruditzen zait nahiko pijerioa dela ikustea, Donostiko plazan sagardo eguna antolatu eta, kopetan edatea, ba, pixka bat iruditzen zaitelako badela Ni ados nago, baina kristalezko basoa ere pijerioa iruditzen zait. Horrelako ospakizun baterako, eta arriskutsua gainera. Bai, Uste dut plastiko gogorra, iraunkorra, badela askoz Bai, nik egia. jasangarriago giro horretan, eta Nahiko gutxi hausten dira, eh? Eta pijerismoa baldin bada hemen irizpidea, behintzat, kopa bezain pijo ikusten dut nik kristalezko basoa. Uf, nik ez dut berdin ikusten, eh. Bueno, berdin ez dakit, baina bi kasuetan pijo ikusten dut. Alegia, baztertu nahi izatea kopa, San Tomas batean, pijerioaren aitzakipean, gero kristalezko basoan edateko, pixkat eskas. Sagardo egunean ari naiz, eh? Bueno, sagardo egunean berdin zait, bai. Ez zait berdin iruditzen. Ez claro, bai, Ez haserretu. Ez, baina Ah, ni ez naiz haserretzen. Ez nire, ez. Kontua, norberak, ez duela berdin ikusten inoiz bere argudioa besteenekiko hori Ah, noski, horrela da, bai. noski. Hombre. Baina, bai. Baina bai iruditu zait, ba hori azkeneko urtetan, ba, beti basoa, kristalezko basoan Donostian ere kristalezko basoa zen eta, bueno, Urnietan ere izan da urte luzez, sagardo eguna nahiko potentea izan duen, ez Usurbil barkatu, Urnieta ez Usurbilen. Eta orain ez dago, eta Donostian bat batean aldatu zutenean, ba, bai iruditu zitzaidan pixka bat, ez dugu esango kasualidadea, ba, turismoagatik egiten den zerbait, eta kanpotikan ikusteako, ba, baso batean beharrean, ba, bira, zerbitzatzen dizut kopan, eta ikus dezazun, ba, hobeto eta ez dakit. Bai, ez dakit, badago. Bueno, eta hori ere, iritzi hori izango du garagardoaren inguruan, norbaitek, Bai, berdin, berdin. ziur. Eta beste hainbat gauzetan. Eta nik gauza bat esango dizuet, garagardoaren inguruan basoa edo kopa baino nahiago ondo jarritako garagardo bat. Baita, kolako baso baten jarriko badiazue, eh? Bai. Ze, Sin duda. garagardo txar asko botatzen dira zoritxarrez, eta kristalak batek edo bestek, hainbeste eragin ez du. Gure txatean indiokerrek, eta ni ez naiz atrebitu indioker hau esatera, Ui. baina sagardoa inkluso basorik gabe, Earki sartzen da. <laughs> Txotx ahoan direkto. Bai jauna, hori horrela da. Nik ere hala uste dut, baten batean. Arrazoi guztia. Eta inoiz sagardoa irekitzeko, kortxoa irekitzeko tresnarik ez baduzue, makil bat hartu, kortxoa barrura sartu, eta tira aurrera inongo arazorik gabe. Lander Cornago, ba, plazer bat izan da. Sagardo pixka bat dastatu beharko dugu horrelako batean, soziedadean beste mokautxo bat egin da. Beharko dugu. Bai? Igual, bakaio frijitu pixka bat egin da, bixi. Eta ya está. Baina, kontua da, utziko didazu egiten edo Bai, ez. Bai. Guk uzten dizugu, eh? Ez, ja ez. Zuk egin nahi baldin baduzu. Ja ikasita nijoa etxetik. Piper berde batzuk eta bakaiutako batzuk hola plantxan egiteko moldatuko gara, ez? Nik saiatuko naiz ni ekartzen sagardoa Oiartzungo nere bikotearen etxetik. Ba, Goiuri gehiago lutzatu gabe. Ez, zoragarri, zoragarri. Entzuleok, guk aurrera jarraituko dugu, baina tira, ez dizuegu hau hola muturra aurrean jarri nahi, eta mikrotik kanpo amaituko ditugu xehetasunak. 18 minutu eguerdiko hamabietarako, Lander Cornago, eskerrik asko. Zuei. Bagoaz aurrera. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak. Bigarren kafea. You got the cinema. It's you, and I'm not getting over it. Darling, is it cool if I'm stubborn when it comes to this? I guess we're in time. If you're getting yourself wet for me, I guess you're all mine. You're sleeping in this bed with me. I just think you're cool. I dig your cinema. Do you think I'm cool too? Or am I too into you? Tell me what you want and you got it all. I want all of you, give me all you got. That's cinema. That's cinema. It's you. Don't know why, but it feels so right to me. 16 minutu zineaz eta telesailez hitz egingo dugu hurrengo minutuetan, eta gurekin berriro Eneko Iturbe eta gaurkoz lehenengoz Imanol González Gurrutxaga. Egun on! Kaixo, kaixo. Egun on. Bueno, zuen proposamenak ondo josita dakartzazue? Bai. Ba, Eneko, zu hasiko zara, ze Maite dutekin leheno, nahiko berde ibili zara eta orain uste dut zuri dagokizula abiatzea. Ba, bira, nik ekarri dudan gaurko gomendioa abenduan estreinatuko da. Beraz, ba, bueno, oraindik denbora geratzen da, baina ekarri dut ze asteburu hontan ez dut ezer ikusi. Eta gainera, bueno, nik uste dut gai honetaz justo ni ez dut esango aditua naizenikan, baina Ojo. Baina bai, baina aditua A ber, bai. Sartu da hirukoa? Zuek uste zu sartu dala? Hor dabil, tableroan, eta uztailean. Bueno, a ber. Dunez ari naiz, Dune sagaz. Abenduan estreinatuko da hirugarren zatia, liburuetan Mesias izena duen zatia, ba, bueno, zatia da. Eta ze gertatuko da, ba, film honetan, ba, bueno, film honetan ikusiko dugu, ba, nolabait Paul Atreides, pertsonaiaren, ba, bukaera, ezta? Liburuetan ere, esango dugu, bere saga, Mesiasekin bukatzen da, nahiz eta geroago agertzen den, baina bai bukatzen da nolabait bere protagonismoa, ezta? Eta, bueno, eta film honetan baita izango da, bueno, aurreko zatiekin alderatuta, izango da nahiko politikoagoa, izango da azpijoko askorekin. Hemen ikusiko da, nik uste dut, Duneren benetako esentzia zer dan, ezta? Ze lehenengo liburuan eta lehenengo bi filmetan, ba, bueno, ikusten da, ba, bueno, badaudela azpijokoak, ikusten dira, borrokak, ez dakit zer, baina hiru, zati hau Mesias, bueno, liburuetan Mesias izena du, filmetan Dune 3 bezala, ba, bueno, Ba, Dune 3 izena eman diote. Hemen azpijokoak izango dira askoz ere nabariagoak. Eta baita, atentzioa, eta niri gogoa sortzen didan gauzetako bat da, Zer? Liburuetan, bigarren zatia edo aurreko pelikula eta liburua ezberdin bukatzen direla. Eta orduan agian aldatu egiten dutela. Hori da niri ez dakit zenbaterainoko segurtasuna ematen didan, ze bakizu holako gauzetan normalen izaten da, Txarrerako, ez? Bai, txarrerako, baina kasu honetan nik uste dut ez dela txarrerako izango. Ze, bueno, kontatuko dut, aurreko pelikula ez dakit ikusi ez duten, ez dakit. Nik lehenengoa Ez dut soilik. ezta bat ikusi. Nik esan behar dauket, ez zaizkitela gustatzen, ez bata ez bia. Ba, nik gustura ikusi nituen. Asko Ikusi nuen. Uste dut lehenengoak ere ikusi duela. Orain zalantza daukat, bat o bi, biak. Bota, bota. Ba, bueno, Lasai. spoilerra egingo dut hala ere. Bigarren pelikula amaitzen denean, amaitzen da nolabait, Paul Atreides, pertsonaia. Ba, bueno, enperadorearen, lekua hartzen duela, eta enperadore izateko berak esaten du, enperadore, hor benetazko enperadorearen, alabarekin ezkonduko dela, ba, bueno, bera izateko, ba, nolabait, unibertsoaren boterea lortzeko, ezta? Eta hori liburuetan ere hala gertatzen da, baina zer da beste gaia? Ba, bueno, Paul Atreides berez maiteminduta dagoela Fremen tribuko. Paul Atreides da Timothée Chalamet, ezta? Hori da. Vale. Paul Atreides da Timothée Chalametek egiten duena. Eta Paul Atreides berez dago maiteminduta Chani izeneko pertsonaia batekin, Fremen tribuko pertsonaia bat, Zendaiak egiten duela, jartzen dela Chaniren paperean. Eta, ba, bueno, berez bi hauek badute maitasun istorio bat, eta Paulek esaten dio Chaniri. Printzesarekin ezkonduko naiz, baina oraindikan zu maitatuko zaitut. Liburuetan hori hola da, eta Chanik onartu egiten du. Baina pelikuletan ez du onartzen eta alde batera eta joan egiten da. Ados. Eta beraz, ba, hortikan, ba, nik uste dut trama ezberdina izango dela. Ze, bueno, Mesiasen liburuan, Dune Mesiasen, bada hori trama bat, ezta? Ze printzesa saiatzen da, nolabait Chani hiltzen, ze berak nahi du, Paul Atreides beretzako bakarrik izatea eta ez beste batekin, egotea eta beste horrekin oheratzea, berak nahi du soilik, nolabaiteko enperadorea beretzako izatea, eta nik uste dut hori, interesgarria izan daitekeela, hori guztiz aldatu dutelako, eta, baita aldatzen duelako Mesiasen nolabait tramaren zatietako bat. Baina, bueno, nik uste dut hala ere aberasgarria izango dela, ze baita liburuetan nik irakurri nuenean izan zen pixka bat. Ah, eta onartu egingo duzu besterik gabe, ezkondu, beste batekin ezkonduko Bai, dela. bigarren hori izatea edo. Bai, eta nik uste dut hori, badela baita aberasgarria trama berri honentzat. Ados, nik beste zalantza bat, ez, zu zara aditua. Bai. Dune esaten da edo Dune esaten da? Nik Dune esaten dut, baina berez Dune esaten dut. Ados, ados, ados. Ni, ba, bueno, ni nere esango dugu ingelesa, ez da Cambridgekoa. Bai, eta zure zizurkilgo honek esan dizue Dune esate baldin bazu, osea, ematezula ez dakit zer, eta orduan Dune baino. Hori da. Gure entzulea jende jantzia da, eta pixkat, nik pentsatu dut, jo, Goiuri ez da ari ezer esaten, nik esan banu, da honeko, Kontua da da honeko. Ez, ez dakidala. Ez naiz jarraitzailea, ez ditut aurrekoak ikusi, ez ditut aktoreen elkarrizketak ikusi, orduan ez dakit Gero baita, Dune, Dune, Dune. Dune hitza ingelesez dator, edo Ingelesez dator, bai. Vale, eske igual bertako hizkuntza batetik dator, o ez dakit. Ez, Dune, Dune, barkatu. Ba, bueno, da nolabait, gertakariak gertatzen diren planetari deitzen dien tokia. Bueno, berez, bere izena da Arrakis, baino beste, esango dugu beste pertsonaia batzuek, ba, Dune deitzen diote, ba, nolabait izen asko dazka. Bai, ba, Planeta horrek. Dune, Arrakis, nahi duzuen bezala. Nik uste dut, yankiek ia-ia Dune esaten dutela, pixkat Dune eta Dune, Dune, i hori ia-ia galtzen den bezalaxe. Dune. Ba, hortxe, da. Dune. Bueno, ez, barkatu, filmaren beste bizikeria bat kontatu nahi dut, liburuetan gertatzen dena eta niri hau oso interesgarria iruditzen zait. Paul Atreides protagonistak, ba, bueno, gerra bat sortzen du, nolabait, gerra bat sortzen du, unibertsoa, ba, bueno, unibertsoko hainbat planeta suntsitzen hasten da, eta hau ez dakit pelikulan nola, bueno, nola egingo duten adaptazioa, baina,. Bazpare, entzulei, spoilerra dator, Kontuz, egia da baita. kontuz. Egia da baita, liburua duela 50 urte argitaratu zen, bueno, izan duzue denbora <laughs> irakurtzeko. Baino Paul Atreides pertsonaiak bere burua Hitlerrekin konparatzen du, Ah, ze bale. genozidio bat sortu du bera hasieran konturatu ez zenean. Eta hor badago barne hausnarketa bat ere, ba, bueno, nolabait pertsonaiarena. Eta hau niri oso interesgarria iruditzen zait, eta ez dakit nola egingo duten haren adaptazioa, baino bai, ni behintzat irrikitan nago. Bueno, ba, ikusmina sekulakoa pelikula honekin. Ba, iritsiko da hirugarren Dune hau, eta ikusiko dugu agian, edo behintzat itzultzen denean, iristen denean, ba, Enekok izango du astelehen baterako beste aitzaki bat, ez da? Bai, Bai. hori da. Hitzik gabe elkar ulertzea. Ba, Imanol, zure proposamena zein da? Ba, begira, nik gaur kontan ekarri dizuet telesail berri bat, Cochinas izena duna, goiz guztia damakit marranas esaten, baino, bere jatorrizko izena da Cochinas. Falta da Julen Goikoetxea hemen esateko EIC tipoa. Kontua da, telesail honek kontatzen duela, bideoklub baten harira gertatzen dian, egoera batzuk edo, bai, gertaera bat, nun, gure protagonista, dala Nines, itxoin segundu bat, Nines, hoi da, Malena Alteriok, gorpuzten duen, pertsonaia, bere gizonak, bai, errepide istripu bat eukitzen du eta koman sartzen da. Orduan, guain, gizona koman dagola, gure protagonistak Ninesek hartu behar du, bere gizonak, ba, duen, guain hitza ez zaidatako, guaintxe esan dut, zineklubaren, Bai, bideokluba. bideoklubaren, karga hori. Kontua da, denbora damakitela, zineklub horrek edo bideoklub horrek ez duela funtzionatzen, eta gure protagonistari, otuko zaio badagola zineklubetan edo, bideoklubetan, lekutxo bat jende oso gutxi juten dana, eta hori da, pelikula pornoen, lekutxoa. Eta ikusten du hor aukera bat dula, ba, beste inork ematen ez duen, ba, pelikula horiek emateko. Hau da, justu parean dago beste, bideoklub bat, beste zineklub bat, zinekluba uste dut gauza ezberdina dela, baina bueno, bideoklub bat, Bideokluba. bai, parean dago beste bideoklub bat, eta horrek bai, erakartzen ditu, ba, ikuslego, komertzialago bat, eta berera ez da etortzen, baina bideoklub horrek dauka, gauza bat berak baduna eta beste inorrek, ematen ez diona, dala, ba hori, pelikula pornoak, ematen ditula, Ninesek. Orduan, ba, hor ikusten du aukera bat, eta berak pentsatzen du, gizon, mota batzuk bakarrik erakarriko ditula, pelikula mota horiek, eskaintzen, baina konturatzen da badagola hor, ba, bueno, gizarteko, pertsona mota batzuk diela emakume helduak, pixkanaka joten dianak deskubritzen pornoari esker, euren sexualitatea eta sexuaz disfrutatzeko modu ezberdin bat. Orduan, telesail nahiko interesgarria iruditu zait, eta ez dakit, orokorren, ikuspegi berri bat ematen diona, pelikula hau, duela 30 urte esango nuke, dagola oinarrituta, hau duela, 30 urten, eta bai, iruditzen zait nahiko interesgarria dela hori, nola, ikuspegi berri bat ematen zaion zineklubei, bideoklubei, no, ikuspegi berri bat baita sexualitateari eta nola, ba, bueno, betidanik pentsatu izan dugun, pornografia dala, gizonentzako egindako, pelikula mota bat, eta, honek erakusten du eta demostratzen du baita, ba, bueno, badaudela beste ikuspegi batzuk eta beste, publiko bat badagola baita hontarako, eta beti ez dula denak, ba, falozentrista eta gizonetara begiratutako, porno bat izan behar. Komedia giroan planteatzen da pelikula, Bai. ezta? Bai, komedia bat da, eta azken baten baita esango nuke publiko guztientzako dagoela inda, baino ez dakit, nik egia esan, ja lehenengo denboraldia ikusi dut, Amazon Primen estrenatu da, eta esango nuke bigarren denboraldi bateko, asmoa badutela, baino ez dago oraindik ez dago konfirmatuta, eta badirudi jendeari gustatzen ari zaiola. Ados, ba hauxe Cochinas, Imanolen proposamena, Prime Videon ikusgai dagoena, gure gaurko bigarren proposamena, lehenengoa ezingo duzu abendura arte ikusi, ze Enekok ekarri du pixkat coming soon edo coming ezain soon bat. Coming. Coming, bai, badator, ez dakigu noiz. Nere baita coming soon pixkat. Hau txiste bat zan, ez da? Bai. Upa, bastante ondo ekarria, bastante ondo ekarria, dena esaten hasita. June Romatet, Goiuri Ezeiza, nik nere proposamena gordeko dut, zuen hobe beharrez, 4 minutu, 3 minutu dauzkagu, zeinek botako du? Niri bostatxola, June, zer esaten duzu? Nahi baduzu. Kontua da, nerea ez dagoela estrenatuta, coming soon da baita ere, ostiralean estreinatuko da. Orduan nahiago baduzu zuk estreinatuta dagoenez, Bale, aipatu ba, eta nik astelehenean aipatuko dizuet nik, bestea. ekarri dudan gomendioa eta Goiurik ere uste dut ikusi eta gozatu duen gomendioa dela Running Point telesaila edo gaztelaniaz Una nueva jugada izeneko telesaila, Kate Hudson dena protagonista, eta honek lehenengo denboraldia izan zuen pasaden urteko martxoan argitaratu zen. Puri-purian batean aipatu genuen. Eta bigarren denboraldia argitaratu dute orain, apirilaren 23an, 10 ataleko telesailaren bigarren denboraldia, eta, bueno, entzun ez zuenarentzat, ez, Kate Hudsonek, Isla Gordon, bueno, Isla Gordonen papera egiten du, eta bueno, da familia aberats bateko kidea, arrebetako bat, eta bere anaiarekin batera, aurrera eraman behar du haien familiak duen Los Angeles Waves izeneko saskibaloi taldea. Lehenengo denboraldian, ikusten du, bueno, ikusi genuen nolako harremana daukan anaiekin, nola berak hartu behar duen paper bat, bere anai zaharrenak, drogamenpekotasuna duela eta utzi behar izan diona berari, eta hor dauden gorabeherak, bere bizitza pribatuaren inguruan ere ezagutzen ditugu gauza ezberdinak, nola bere lagunik onena den, bueno, Brenda Songek egiten duen paperara berekin duen harremana ere ikusten dugu, nola bi emakume nahiko indartsuren artean, saskibaloi talde bat, eramaten duten aurrera, eta bigarren denboraldi honetan ikusiko duguna da batez ere, nola bere anaia atzetik azpijokoan ari zaion pixka bat, berriro ere berak berreskuratzeko presidente papera, eta bueno, horrez gain ere ikusiko ditugu, ekipoan bertan dauden gorabehera nahiko handiak, badela maitasunagatik, edo, bueno, asko dira maitasunagatik, bat bada, batak besteari neska kendu diola uste duelako edo esango genuke, ez? Ez ezin dugu ahaztu telesail estatu batuarra dela, erabat. Bai. Telesaila estatu batuarra da, eta ez da hemen zinea eta munduko marabillarik handiena, baina egia da badela, umoretik eta oso errex ikusten den telesail bat, ordu erdiko atalak dira eta segituan ikusten dira 10 kapitulu hauek. Eta nire aldetik egia esan erabat gomendagarria. Bueno, pixkat ikusteko ere nola izan daitekeen, ez direlako horrela noski, de saskibaloi talde batean, egon daitezkeen arazoak ez bakarrik pistan edo tal, presidentetzan eta barruan, bai. Bueno, horrelako gorabeherak, talde handietan eta talde txikienetan ere Bai. gertatzen dira, ez pentsa, beraz, bueno, hortxe. Running Point, edo Una nueva jugada. Una nueva jugada, Netflixen ikusgai. Bueno, hala karga handi handiko, eduki bat ikusi nahi ez baduzue eta errez xamar ikus daitekeena, hementxe proposamena. Entzuleok eguerdiko 12ak ditugu eta guk agur esan behar dizuegu. Iker Gurrutxaga lankideak idatzi digu, pixkat delayarekin esan diot, baina bera ere, sagardoa kristalaren alde. Ara. Eta, koparena ere, bueno, berak ez duela pijerio modura ulertzen, hori bai, jasangarriagoa dela kristala, plastiko baino. Hori egia da. Nik arriskuari erreparatu nahi nion gehiago eta jasangarritasuna jarri dut hor dantzan, eta igual pixka bat nahastu dut hemen, jendea. Tira, Iker Gurrutxagarekin tarte batean musikaria gozatzeko aukera izango duzu entzuleok, baina orain informazioaren txanda da hemen Naiz irratian. June Romatet, Eneko, Imanol, Goiuri, bihar arte, datorren astera arte, dagokizuen era arte entzuleok, gu bagoaz, 10:05, bihar hementxe, bigarren kafea hartzeko prest aio. Keep calm and bigarren kafea.